Eguerdi ondan hori eta ongi etorriak izan zaitezten guztiok. Eskerrik asko gaurko jardunaldi honetako bosgarren panel honetan parte hartuko duzuen guztioi. Eta eskerrik asko lehenik eta behin gure islariei, gure ponentei jarraian aurkeztuko ditugunak. Eta eskerrik asko zelanez zuei streamingen bidez edo plataforma online bitartez jarraitzen ari zareten guztioi benetan. Eskerrik asko beste aldean izateagatik. Oraingo honetan, bosgarren panel honetan, trantzizio digitalari buruz arituko gara. Eta gai honen baitan ikusiko dugu besteak beste, parez pare ditugun erronka sozial guztioiei erantzuteko zer nolako tresnak, zer nolako baliabideak behar ditugun eta baliogarriak izan daitezen. Eta ikusiko dugu baita be zein garrantzitsua den, zein importantea den, ezta, trantzizio digitala eta eraldaketa digitala hori demokratizazioaren zerbitzura jartzea. Esan dezakegu, bat-bateko hausketa edo disrupzio teknologiko baten aurrean gaudela, eta haustura horrek edo disrupzio horrek gure bizitzako esparru guztietan eragingo du, eta ia imaginatu ere ezin ditzakegun hainbat aldaketak ekarriko ditu. Izan be, digitalizazio prozesuak prozesu konplexua da eta arlo teknologikoa gainditzen du eta gure bizitzako esparru guztiak hartzen ditu. Hortaz, adi egon behar gara, pres egon behar gara, etorriko diren aukerak eta arriskuak, bueno, ba, kontutan eukiteko, ze eskutik etorriko dira. Hortaz, bueno, honen inguran arituko gara panel honetan, ikusiko dugu baita be zein dan erakunde publikoen papera, zein euren ekarpena, zein dan euren bete beharra, herritarren eskubideak zeintzu diren, eta ikusiko dugu baita be zein dan emakumezkoen ekarpena, lekua, parte hartzea, eta zergaitik dira edo gara hain beharrezkoak Euskal Herri digitala hori eraikitzeko. Guztionetaz arituko gara ponentzio honetan, eta horretarako, bueno, ba, ezinbestekoa da gure islariak edo gure ponenteak aurkeztea. Denik eta behin, Lore Martínez Azpe dugu gurekin, bera informatika ingenieria da, zientzia, teknologia, ingenieritza, matematika eta generoan aditua. Eta gaur egun Eusko Legebiltzarreko, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea, ongi etorria Lore, eskerrik asko gurekin izateagatik. Jarraian, Izaro Elortzarregi dugu gurekin, bera telekomunikazio ingenieria da, zibersegurtasunean eta saretan aditua. Eta gaur egun, Oñatiko alkatea, ongi etorria baita bezuri, Izaro, eskerrik asko, hemen izateagatik. Eta azkenik, Elisabete Oztolaza Esnal, bera informatikan lizentziatua da, informatika enpresetan eta ikerketa zentroetan aritua, eta Gipuzkoako administrazio zerbitzuen, informatika zerbitzuen foru erakundeko gerente hoia. Gaur egun Euskal Herriko ikerketa zentro batean lanean dago. Ongi etorri Elisabete eta eskerrik asko baita hemen izateagatik. Eskerrik asko hiruroi. Eta, bueno, gaurko ponentzia honetako arian sartu baino horretik, ohar pare bat, lehenik eta behin gogoratu, gogoan euki, gure islarien hitzartzen ostean, bueno, hemen aipatzen denaren gaineko laburpen bat egingo dugula, bai, bueno, euren ideiak edo euren proposamenak azpimarratzeko eta gogoratzeko. Eta gero, laburpen hori eginda gero, bueno, ba, eztabaidarako tarte bat zabalduko dugu, gitxi gora bera,
berrogei minutuko tarte bat zabalduko dugu, bueno, ba, zuen zelantza, zuen galderak erantzuteko, eta hemen aipatzen denaren gaineko gauzak, bueno, apartekatzeko eta aman komunian jartzeko, bai. Beno, ba, oharrak emonda, aurkezpenak eginda, eta apurbet kokapena baita be eginda, ba, gaiari ekingo diogu. Eta goazen panel honetako lehenengo atalarekin, eraldaketa digitala bit kuantiko morez eraikitzen, hau da, atal honetako izenburua. Eta modu sumean badabe, bueno, ba, kokapen txikitzu bat, ez da, lehen aipatu dugu iraultza digitalaren aroan gaudela. Teknologia digitalak, bueno, ba, etengabeko izugarrizko hazkundea jasatzen ari dira, bueno, ba, konputazio kuantikoa, blockchain, adimen artifiziala, bueno, zibersegurtasuna eta bar, ez da, hitz potoloak eta horietako askok edo horietako batzuk, ba, agian gure egunerokotasuneko elementuak eta eralda digitalaren bueno, ba, ezinbesteko osagaiak bihurtu direnak, ezta. Eta horietako batzuk edo askok, ba, agian guk ez gara jabetu, ba, zertan datzan, ezta, edo zenolako eragina daukan gure egunerokotasunean, eta horretaz arituko gara hemen, ezta. Eta ikusiko dugu baita be, bueno, zer dan eraldaketa digitala, nork egiten ari da eraldaketa hori, eta zein dan, batez be, eta oso garrantzitsua, zein dan emakumeen ekarpena mundu honetan, nortzuk izan ziren, jauzi kualitatiboa egin zutenak, eta, bueno, ba, zein den emakumezkoen parte hartzea, ekarpena eta lekua. Horretarako, ba, Loreren azalpenak ezinbestekoa dira. Lore, zurea da itxan, edo zunean. Bai, zurea bekasko. Bueno, hasi baino lehen, egun on guztioi. Esan nahi nuke, bueno, gaur plazer bat dela, ez? Behingoz, eraldaketa digitalari buruz, digitalizazioari buruz hitz egiteko panel honetan, ba, guztiok emakumeak izatea, ez? Hiru ponentzia egingo dugunak eta baita errelatoria ere emakumea izatea. Bueno, nik gaur emakumea eta digitalizazioaren inguruan hitz egingo dut, eta nire hitzartzea lau puntuta banatuko dut. Pixkat ikusiko dugu nolan digitalizazioak ze erlazio daukan emakumeekin. Horretarako bai aipatu nahi nuke STEAM kontzeptua erabiliko dudala, ingleseko STEM hitzetatik dator, Science, Technology, Engineering and Mathematics, euskarara ipiniak, euskaran ipiniak, zientzia, teknologia, ingenieritza eta matematika, orduan STEAM emakumeak erabiliko ditut eta STEAM neskak ere bai. Orduan, pixkat lau puntu, pantailan ikusten diren lau puntu horiek, izango dira lehena ikustezinak, STEAM emakumeak historian, ez? Nondik zer erlazio daukan emakumeak digitalizazioarekin, pixkat jartzeko hori, gure undagoen, ez? Hasiera. Gero, zergatik dauden hain emakume gutxi, eta hor bai aipatuko ditut STEAM neskak, zergatik den ezinbestekoa ere emakumeak horregotea, eta azkenik Euskal Herri Digitala bitmorez eraikitzearen garrantzia, ez? Eta zergaitik den garrantzitsua. Hor ikusten dozuen argazki batzuk, segi izan dira, eta galdetuko banizue zenbat ezagutzen dituzuen, zueneko gehiengoak, esango zenirakete, ba, guztiak ezagutzen dituzuela, ez da. Ba, bai, ezagunak dira, hauek ez dira ikustezinak, hauek denok ezagutzen ditugu. Baina hurrengo argazkikoak galdetzen badizkizuet, hemen agian zenbat ezagutu beharrean, galdetu beharko nuke, zeintzuk ezagutzen dituzuen, ez da. Bateren bat ezagutzen duzuen. Ze digitalizazioan, beste gai batzutan gertatzen den bezala, ba, emakumeak ikustezinak gara, arlo honetan ere. Eta horrela izan da beti? Ba, ez, horrela ez da izan beti. Egia esan, emakumeak bere historian zehar, ba, pairatu ditu zenbat diskriminazio, eta ikasketetan ere horrela izan da, ez da. Urte askotan emakumeari ez zitzaion ikasten usten, ezin zen unibertsitatera joan, adibidez estatuan, 1910-tik aurrera, joan ahal izan dira emakumeak ikastera, eta 111 urte bakarrik pasatu dira, ez da, emakumeak ikasteko eskubide hori izan duenetik, ez da. Eta horrek ze egin du, emakumeak beti izan dugu aurkikuntzak, asmakitzunak egiteko grina hori, eta emakumeak ez dugu amore eman.
eta bueno, amore ez dugu eman, eta gainera, bueno, asmakizunak egin dira. Claro, ze gertatzen da ikasteko debeku horren aurrean, ba gertatu dena da, ba emakumeek bere asmakizun eta aurkikuntzei, ba bere senarren edo bere ondoko gizonen izena jarri dizkiela, edo horrek izen horrek edo bestela, ba emakumearen siglak, ez? Alexandra izan beharrean Alex batzutan, gizonena zela emateko, eta beste kontzeptu bat asko erabili dena ere anonimoarena da, ezta? Zenbat emakume egongo dira anonimo hitz horren ostean. Gero beste fenomeno bat ere badago, Matilda efektua, agian entzungo zenuten, ze orain otsailaren 11ean, neska eta emakumeen zientzia eguna ospatzen da, nazioarteko eguna, eta hor bai egunda abian Matilda efektu hau. Matilda efektu hau egin zuen Matilda Jocelyn Gagek, eta bera izan zen aktivista bat, eta bueno, bera konturatu zen emakume asko aurkikuntza eta asmakizun asko egiten zituztela, baina horrein aitormena, ba onduan zeukaten gizonei ematen zitzaiela, ezta? Eta bera galtzen zuen, ezta? Einstein emakumea izan balitz zer gertatuko zen, ezta? Eta bueno, hori abian jarri da orain otsailaren 11ean, egun nazioarteko egun horretan. Baina bueno, hala ere, esaten nuen moruan, ez dugu amore eman, eta bueno, ez dakit oso ezaguna den, baina digitalizazioa eta emakumearen erlazio horretan, Ada Byron izan zen mundu mailan lehen pertsona informatikaria, ezta? Bere izan zen lehen programatzailea. Eta hau esaten dut, ze askotan pentsatzen da emakumeok eta digitalizazioak, informatikak, ez daukala inongo zer ikusirik, ez, mutilen gauza bat dela, baina jakin dezagun, ezta? Lehenengo pertsona informatikaria emakumea izan zen, Ada Byron. Eta hor ondoan ikusten duzuen beste argazkia, izan da ENIAC izan zen lehenengo konputagailua, ordenagailua 1946an Estatu Batuetan otsailean sortu zena, eta bertan ibili ziren kodea egiten eta kode lerroak programatzen, ba izan ziren 6 emakume, ezta? Lehenengo hori programatu zutenak hor argazkian lagoa hartzen dira, baina izan ziren 6 programatzaile. Eta bueno, ikusteko pixkat, emakumea hor egon dela, ezta, informatikariak hor egon direla, eta kodea botatzen, eta telegokoak ere hor egon direla. Eta orduan galdetzen zala, eta hori horrela izanik, ez, holako historia izan da, ze gertatu da gaur egun, ez, pentsatzeko digitalizazioa gizonen gauza dela. Ba, bueno, aurrera eginez, ikusi izan nola evoluzionatzen zuen horrek, ze hor ENIAC hemen ikusi dugun konputagailu honek egiten zituen, konputazio eragiketak simultaneoak, ezta? 3000 batuketa eta 500 biderketa batera egiten zituen, eta klar, hori evoluzionatzen joan zen, da ikusi izan zelako etorkizuna zegoen hor, ezta? Eta horrekin, ikusi izan zelan informatikak zaukan etorkizun ona. Eta, bueno, emakumean zan hori, emakumean ezen tarte hori edo arlo hori, poliki-poliki gizonak ikusi zuten oso jugosoa zala, eta, bueno, prestigioa zeukala, dirua ematen zuela, eta poliki-poliki eltzen gara 70. hamarkadara, eta, bueno, reskatatu dut olako iragarki bat, hau da mikroprozesadore baten iragarkia, eta ikusten duzue, ze diferentzia dagoen lehengo ENIAC-eko argazkitik, ona, ez da? Hemen ikusten da zelan gizona dagoen hor mikroprozesatzailearen aurrean, eta emakumeak palmera moduan daude, ez da? Edo florero moduan. Hor ikusten dugu, zelako evoluzioa izan zen. Eta, bueno, hau horrela izanik, zergatik daude hain gutxi. Ikusi dugu pixkat evoluzioa zein izan den, baina hemen bai aipatu nahi nuke pixkat zetim neskak, ezta? Zer gertatzen zaigu emakume hoi, batxiller gora edo DBH laura heltzen garenean, karrera hauek edo ikasketa hauek ez aukeratzeko, ezta? Ba, bueno, daude pila bat oztopo, gaur batzuk aipatuko ditut, bestela, bueno, luzea da zerrenda, batzuk aipatuko ditut, ze, bueno, ikus dezagun, ze askotan entzuten da, ez da, ez, ezke neskek ez dute aukeratzen, neskei zaielako gustatzen lako gauzak, edo ez delako nesken gauza,
Eta bai, neskai gustaten zaigu, oztopoak eta estereotipoak espagen ditu, ez da? Eta bueno, hemen aipatuko ditut batzuk. Autokontzeptua, neskatiek daukaten autokontzeptua, ba bueno, hor dago, ez da artikulu zientifiko bat, esaten duena neskatiak 6 urtetatik mutikoa baino inteligentzia gutxiago daukatela uste dutela, ez? Bai, hau da, eskuak burura eramateko modukoa. Kriston arazoa daukagu horrekin, ezta? Eta gero konfiantzan bebai. Autokonfiantza askoz ere txikiagoa daukate. Neskek mutilek baino eta bueno, ba hori landu beharreko gaia beharko litzateke. Gero, familia eta familia hezkuntza eta gizartearen eragina ere ba oso handia da, ezta? Familian ze kontzeptu daukagu neska eta mutilen aurrean, hezkuntzan, gizartean. Gero, estereotipoei buruz, estereotipoa gero, bueno, horregatxeago erakutsiko dut jostailuekin bai, kontu bat, baina, bueno, este estereotipoak koloretan, gustuetan, jokaeretan, jostailuetan, hori alde batetik, gero dago daude setim estereotipoak, direla hori, espezifikoak, ba, zientzia, teknologia, ingenieritza eta matematikekin erlazionatuta daudenak, eta hor, aipatzekoak dira bi gehien bat. Bat da, hori, ba, neskatilek uste dutela, mutilek baino matematikan txarragoak direla, guztiz kontrakoa denean, ose, dira edo berdinak, edo askotan, hobeak ere badira, baina beuren kontzeptua eta euren hori matematikekiko olakoa da. Eta ere uste dutela ere bai, zientzia egokitu hobeto egiten dela, mutil edo gizonei, ba, neska edo emakumei baino. Bi kontzeptu horiek dira, gehien bat, bueno, ba, abian daudenak estereotipo moduan. Eta gero, estereotipoen mehatxua ere, hori neskatietan eta emakumeen gangbe ematen da, dela, ba, behin estereotipo bat hainbestetan esan da dagoena, ba, ja, barneratzen duzunean, eta horrek nola eragiten duen zure errendimendua gutxitzen. Eta, bueno, ba, hori ere horrela da. Hor, honekin relazionatuta sindrome dela impostora, esaten zaiona ere badago beste bat, emakumeak daukagula, ba, hori, beti perfekzio horren beharra edo esateko, ba, pres gaudela gauzak egiteko, ez da. Mutilek, ba, hori, ez dutenean hainbesteko perfekziorik behar eta aurrera botatzen direnean, ez da. Bueno, jarraituko dugu testuliburuetan ere, ba, ez daude emakumeen presentzia ez dago bermatua, 7,6%koa da, oso txikia, komunikabidetan zer esanik ez. Lanbidetan oraindik genero rolak jarraitzen dute, emakumeak zaintza eta osasungintzara bideratzen dira eta gizonak gai teknikoetara. Gero, erreferente falta izugarria daukaten neskatilek, arlo guztietan, kirolean danetan, baina hemen ere, kriston erreferente falta. Bai fikzioan, pelikuletan ez daudelako neskatilen dako superheroiak eta danak izonak dira, ez dago protagonistarik, edo oso gutxi daude, gero, atzoko, gaurko eta gertuko emakumeak ere bai. Ez dago referenterik. STEM ikuspegia hemen bi gauza aipatu genen dituzke, bat friki kontzeptu hori, ezta? Friki kontzeptua dago, ba hori, ba informatikariak, gero telekoak, ba direla pertsonak egoten direnako ordenagailu aurrean 24 ordu, dutxatu gabe eta ezta gizer, ta bueno, horrekin apurtu behar dabe bai. Ikusten duzuen madean, hemen gaude hiru emakume nahiko normal esango nukenik. Eta bueno, ba hori ere neskatiei trasladatu behartzaie eta bueno, gero, hizkuntza inklusiboari buruz, hizkuntza inklusiboa ere, ba hori, ba, aipatzen denak, ez da, oza, ez dena aipatzen, ez da existitzen. Eta hori ere garrantzitsua da. Hemen lehen aipatzen izuen estereotipoak, ba, jostailuen kasu bat, bi ejemplu jarriko ditute, bi adibide. Hau da, legoena, ba, ikusten duzuen moduan, 1982an, legoak ziren kolore, hainbat koloretakoak, neskata mutia jolasten zuten normal, elkarrekin, eta ez zegoen inungo arazorik, ikusten duzuen moduan, neskatiak dauka, ez dakiz aldan autokarabana bat, edo ez dakiz aldan gurpilekin, eta etxe bat dauka gainean, eta bueno, normaltasun osoz. Eta gaur egun aldiz, 2021 gaude, eta lego katara du, lego friends, nesken dako lego hori bat.
larroxa eta horrelako gauzekin. Osea, eta hau da oso oso garrantzitsua, ze jostailuetan, jostailuak oso garrantzitsuak dira umeen garapenean. Segun eta ze jostailuekin jolasten duzun, ba, garatzen dituzu gauza batzuk edo beste batzuk. Kasu honetan, eraikuntzako jostailuak dira garapen espaziala lantzeko oso oso garrantzitsuak dira, segero horre gainera tendentzia ematen du STEM ikasketak hartzeko. Claro, neskati sartzen badiegu hemen edo esaten badiegu jostailuekin eraikuntzako jostailuekin ba hori mutiena dela, ba hor ere ba gaizki egiten ari gara, ezta? Hemen erreferenteak, garrantzitsua erreferenteak aipatzea. Lenguak, lehen aipatu duta da Byron, Heidi Lamar wifiaren aintzindaria, eta gertukoak ere bai, hemen Angela Ruiz Robles hau izan zen e-bookaren aintzindaria, eta gertukoak hemen Maitane Alonso, bueno, badakizue hau bizkaitarra ere, bueno, NASAk sari bat eman ziona, bueno, bere asmakizun bategatik. Aipatu dut horre ere bai Catherine Johnson, eta asteriskoarekin jarri dut, ze hor badago kasu bat, ezta, esaten dugu askotan, gizonak ilargia zapaldu zuela leoko aldiz, ez? Gizonak. Eta, klaro, ez garena konturatzen da, gizon horren ostean, emakumeak ere egon zirela, eta igual agian justuagoa izango zala, esatea, ba, bueno, gizakiak edo pertsonak, ez? Zapaldu zuela lurra o ilargia barkatu. Hori. Ze, hau, Catherine Johnson adibidez izan zen, emakume afroamerikarra, ditzen zioten la kalkuladora humana, ez? Zaukalako hori egiten zituen, tratatu zuelako ibilbide guztia ilargiraino, ez? Eta inkluso Neil Armstrongek, osea, nahi zuen bere kalkuluak egitea, konputagailuena, baino gehiago fiatzen zelako Catherineena, ezta? Ba hori, erreferenteen garrantzia oso aipatzekoa da, neskatiek islatu behar direlako, erreflejatu behar direlako erreferente horietan, ez da, eta espadituzte, ez dute ikusten, da orduan ez dute amesten zientzilari edo informatikari edo behar dena izatea. Eta oso garrantzitsua ere gertukoak aipatzea, ez? Eta lehen esaten duen, esan eta aipatu duen setting ikuspegi horretan, bai da garrantzitsua ere ikustea, aber, ez direla, batzuk izango dira, ez da kriston inteligenteak, hemen aipatu ditudan batzuk, kriston inteligentzia daukatenak, baina normalean, oza, ze tim erloko emakumeak, pertsona normalak gara, oza, ez daukagunak izugarrizko edo aparteko inteligentzia bat, oza, pertsona normalak horretara dedikatzen garenak. Hemen aipatzen dut ere, bueno, hau oso zulodun odia edo itxufinen odia, hau da pixka bat ze trajektoria eramaten duten emakumeek STEM arloan, da, bori, sartzen diren ikasleetatik edo ikerkuntzan bebai, ez da? Sartzen dira batzuk, baina erabakie, oza, gorantz eta ardurak dauden tokira gerturatzen diren enean, gero eta gutxiago daude, ez? Erabaki postuetara heltzean, gero eta gutxiago gelditzen dira, gero eta gutxiago, eta, bueno, bakigun boduan, eta beste arlotan ematen den bezala, zetim arloan ere, eta ikerkuntzan, eta unibertsitateetan, eta holan, emakume gutxi, goi postuetan. Hemen datu batzuk, Eustatek ataratakoak aurten, ataratakoak, lehen aipatu den nuen otxailaren 11-akoak, unibertsitatean 146 emakumeak, baina lehen aipatzen dituen tendentzia berdinekin. 175 osasun eta gizarte zerbitzuetako ikasketetara, eta 129 aldiz, mekanika, elektronika eta alakoetara, ez? Eta konkretuki, IKT, informazio eta komunikazio teknologietan, 116,76, ez? Eta hor, hori edo da, emakumeen portzentaia, baina gizonezkoak ere ez daude beharko den, eraldaketa digitalean beharko den pertsonala eta profesionalak kubritzeko moduan. Orduan, hor badaukagu lan egiteko hildo handi bat. Zergaitik diren ezinbestekoak
emakumeak, ba, bueno, horre askotan esaten da, ez da, talentua aipatzen da askotan, baina nik uste talentua baino lehenago, ba eskubidea ere, bai, badaukagula, ez da horregoteko, ez da oztopo eta estereotipo danen aurretik eskubidea daukagula emakumeok horregoteko. Gero, aipatzekoa ere, dauden genero digital arrakal guztiak, ez, hori dana suntxitu beharra dago, bai emakumea erabiltzaile moduan, ez, kompetentzia digitalearen erabiltzaile moduan, eta baita garatzaile moduan, ez da, ze emakumeen beharrak, interesak, lehentasunak, iritziak eta talentua digitalizazioaren garapenean txartatu behar da, ezta? Eta horrekin egingo dugu, ba hori gizarte feminista baterantz aurrera pausoak eman, ez? Eta bai balioko du emakumearen ahalduntzea, ba bueno, sustatzeko, ez? Gero, bueno, gero Elik eta Izaroka aipatuko dute, ez da, baina, bueno, datuen ekonomia honetan, ba, beharrezkoa gara, ze, bueno, hor ikusiko da datuetan, datu masiboetan, adimen artifizialean, ikasketa automatikoetan, ez, machine learningen eta, bueno, zenbat diskriminazioa dagoen, bai, genero aldetik, arrazakeria, bueno, pila badaude, eta hor ere emakumeok eman behar dugu gurea, ba, gero eta berdintasun gehiago egoteko datu horietan, ez da. Eta, bueno, eta zergatik gehiago, lantalde inklusibotan hitzak, beti eraginkorragoak direla, eta emaitza eraginkorragoak ematen dituztelako, eta, bueno, hori lantaldeak aberazten dituelako. Eta, bueno, pixkat bukatzen joango naiz, bueno, eta bukatzeko pixkat hori ez, Euskal Herri Digitala bik kuantiko morez eraikitzen. Bueno, erronka handia da, estrategia integrala behar da, bai hezkuntzan, bai familietan, familietatik hasi behar da, gizartean, enpresan, komunikabidean, politikan, hezkuntzan ba hori oso ondo dago, robotika eta alako gauzak ipintzea ikastetxeetan, dena gehitzen du, baina neskatiak ahaldundu behar ditugu, pentsamendu konputazionala sartu behar da, eta gaur egun daukagun Chrome ikasle horiek, Chromearekin erabiltzen ibiltzen diren ikasle horiei, ba, software librea ere erakutsi behar zaie, erreferenteak falta dira ere bai, erreferenteak hor badaude programa ezberdinak, Inspiresten badago Deustuko Unibertsitateak bota zuena, hor daude emakume mentore pila bat joaten direnak ikastetxeetara, sei saio egiten dituztenak eta neskak ahaldundu eta nahi badu, eta bueno, behintzat askatasunez erabaki dezatela beraien etorkizuna ez, hor estereotipoak eta erakusten dira, eta alako gauzak, aukerako gauzak dira, orduan hor bai falta da pixkat plan integral bat egitea guzti hori dana arautzeko, ez da, estereotipoen mehatxua erakustea ere bai, bai familiei eta bai hezkuntzan irakaslei ere bai, eta hor beharko litzateke ere, bueno, enpresak eta teknologi zentruak eta ba, implikatu, ez da. Europar Batasuna horretan dago, ja urteak dabil lanean, eta bueno, Europa mailan ere esperientzia batzuk badaude, eta badugu nondik ikasi. Alemanean adibidez, hor egin zuten olako pakto nazional bat, politika, enpresak, zentru teknologikoak, hezkuntza eta komunikabideak ere sartu zituztena, eta bueno, hor helburua zen sustatzea emakumearen, STEM emakumearen proiektzioa, ez da, sustatzea. Gero, ba, Italian ere badaude zenbait esperientzia, neskatien konfiantza handiagotzeko lege bat egokitu zuten, eta gero adibidez Ipar Irlandan ere CEO-en eskutitza deitzen zaiela, ez, enpresa teknologikoetan, bueno, hor genero estereotipoak ekiditzeko politikak sustatu ziren. Bueno, honekin guztiakin ze jetaia bukatzen noa, erronka handia daukagu, bueno, klaru dago emakumeak hor egon behar dugula, eskubidea dugulako, eta gainera gure ekarpenak beharrezkoak direlako, eta bueno, ba, erronka horri ba, plan integral bat bitartez ba, burutu beharko genukela. Eta asko dagoela egiteko, eta, bueno, eta emakumea heldu dela garaia, emakumeak bere lekua berreskuratzeko STEM arloan. Eta besterik gabe, eskerrik asko. Ba, mila esker Lore emondako azalpen guztiengatik, egia esan oso
oso gauza garrantzitsuak eta interesgarriak irten dira, eta uste dute gero, bueno, eztabaidarako tartean beha aukera izango dugu askoz gehiago sakontzeko, eta urteko direzan galderak edo zalantza be argitzeko. Goazen orain panel honetako bigarren atalarekin. Atal honetan, jauzi digitalerako administrazio publikoen paperari buruz arituko gara. Beste eredu baterako bidean, hauze da atal honetako izenburua. Eta alde batetik ikusiko dugu, bueno, ba, zein garrantzitsua den eta zein beharrezkoa den herritar guztiek digitalizazioarenzko jauzi hori egiteko aukera izatea. Eta hori lortzeko, bueno, ba, oinarrezko zerbitzu bat bezala ulertzea eta hura bermatzea, ezta? Eta ikusiko dugu bestetik trantzizio digitala eredu egoki baten baitan garatu alizateko hori arautuko lukeen marko bat definitzea be ezinbesteko dela, ezta? Eta hori guzti hori modu egoki batean, modu arduratsu batean eta gardenean garatzeko ba, beharrezkoak diren politikak esartzea be ezinbestekoa da. Ba, guzti honetaz hitz egiteko gurekin dugu Izaro Elortza eta pasatuko diot zuzeneko kontuak eskerrik asko. Izaro, zurea da hitza, nahi duzunean. Bueno, ba, eskerrik asko eta bueno, egun on danoiri. Ba bai, trantzizio digitala, hase gai potolua, ezta? Azkenean teknologia, bueno, ba, gure bizitzako esparru danetan daku. Bai, lanian, aisialdian, edozein tramite edo izapide egiteko orduan be bai. Eta gero eta gehiago, gero eta bihar gehiago daku. Beraz, nik bai uste dut, bueno, ba, etorkizuneko sortzea nahi duen edo izatea nahi duen gizarte hori, ez, helburu hoiek betearazteko, ba, bueno, ba, tresna bat dala, ez da, digitalizazioa, eta, bueno, ba, modu egokixan edo norabide honbat emun biharra da kula. Azken batean gu izango gara tresna hori erabiltzen duguna, eta gu izan biagara horren, bueno, ba, jakintza dakuna eta horren kontrola dakuna. Eta guztiontan danian, ba, bueno, administrazio publikoaren papera ba, oso beharrezkoa da ba, norabide hori ondo finkatzeko, ez da. Nire hitzartzean, bueno, ba, administrazio publikoak bueno, ba, inaldau lanketa hori hiru eremu edo hiru esparru ezberdinetan banatu dut. Horri irudian ikusi alduzuen moduan, oinarri izango litzatekeena, bueno, piramide horren azpikaldian, ezta, lehenengo sarbidea bermatzea, teknologia guzti hauetara eta internetera bereziki, ba, sarbide hori bermatzea herritar guztientzat. Bigarren eremu bat izango litzateke administrazioaren digitalizazioa, barrura begirakoa, eta hor erpinean, ba, bueno, ba, administrazioak izan alditzaken, bueno, ba, harremanak beste erakundeekiko. Ba, lankidetzak, saretzeak, eta bar. Gaur egungo eskema orokor bat, hau izango litzateke, internetera eta bertako edukixak erabiltzeko orduan, edo zerbitzua kontratatzeko orduan, ba, bueno, nola dauen antolatuta gaur egun saria, ez, modu oso orokor batian. Eta, bueno, eskema hori erabiliko dut nire hitzartzean, ba, gutxi gorera kokatzen joateko, eremu bakoitzetaz hitz egiten nabilenean, ba, banun gauzen. Sarbidea bermatzia sarin ezenean, batez be arinez beko parte hortaz, kuadro more horren barruan dauenaz, bai? Medio fisikoaz eta medio fisiko horren baitan ematen dozkun zerbitzuak, operatzaileak ematen dozkun zerbitzu horretatik. Hau da, azkenean internetera konektatzeko eta horko edukiek erabiltzeko, ba, bihar-biharrezkoa da operatzaile bat zure garaino iristia eta bertatik zerbitzu horiek ematia. Beraz, zergatik ari gara hitz egiten arrakala digitalaz, zergatik dugu ezberdintasunak batak eta bestiak zerbitzu hauek eskuratzeko orduan. Bueno, ba, nagusik eta oso horraz esan da, eta nik uste dut danok ikusten dugula hori, ez da, ba, telekomunikazio operatzaien esku dagoelako inondixian azpiegitura horraik ematiaz eta eramatiaz eta bere eta horraik ustiatziaz. Azkenean operatzaile handi hauek, oligopolio bat montatuta duten honek, erabakitzen dute, eurak nora eraman zerbitzu hauek, zerren bitarte, zek teknologia erabilita, eta, bueno, ze zerbitzu emun, ze presiotan. Azken batian, errentagarritasuna, ez, bilatzen dute.
errentagarritasuna, ba, bueno, kostu hori markatu kontratazio, bueno, bezeroa baldin baditu, ba, baldin badituzte, hau da, kontratu baldin badituzte, edo eta azpiegitura horraik, bueno, ba, diru laguntza publikoz finantziatuta. Azpiegitura guzti horraik, gero, operatzaile handi honen esku geratzen dira, eta beren ustiapena baita, eta beraz, herritarrak, bueno, ba, nolabai lotuta geratzen da, operatzaile honek ematen dutzen zerbitzuei. Badakigu baita, nik uste dut danok azalian pairatu dugula hori ez da, edozein tramite nahi dugula egin operatzaile honekin, ba, bueno, zelako zailtasunak ditugun, ez? Ez dira labape gardenak, ikusten dugu baita ez daukagula informaziorik, ba, beraien azpigituratas edo, bueno, edo kontzumuan araberako informaziorik, eta, bueno, ba, deskuidatzen bagara, denbora aurrera doian enean, ba, konturatuko gara baita, ba, zirako gure faktura hori, ba, poliki-poliki igotzen doiala. Honek ze sortzen dago baita, ba, gure herri eta hirietan, ba, ba, biharrezkoak ez diren, edo bihar direna baino, ba, azpiegitura gehiago izatiak. Ezta? Eta guzti honetan, ba, administrazioak, ba, ez dago eskumen zuzenik. Telekomunikazioak ez da administrazioan eskumenekua, eta beraz esku hartzia, ba, oso murritza da. Oin artean egin izan dena da, ba, nolabait azpiegitura horraik, bueno, ba, herritarren garaino eraman alizateko, minimo batzuk bermatu alizateko, ba, ba, diru laguntzak bideratu. Eta berez zein izan behar litzateke helburua edo administrazio publikoen papera zentzu honetan, ba, bueno, ikusita bueno, teknologia honen sarbideak bueno, badenon eskuragarri izan behar dela, bihar badala, gure egunerokotasunean dakuna, ba, oinarrizko zerbitzu gisa ulertzia, ez da? Azkenean danok izatia aukera eta eskubide hortara konektatu, eta ba, bertan libreki ibiltzeko. Hau da, irudikatu dezagun errepide nazional bat. Danok ibili algara errepide hortatik, nahi dugunean, gutxi gora bera nahi dugun abiaduran, edo nahi dugun garraio bidez, ez, izan autobusa, edo kotxia, dana dalakua. Bueno, ba, hobe, irudikatu dezagun errepide digital baten moduan, ez? Azkenean, gure biharrak asetzeko, ba, medio bada, eta medio hortara danok eukibako geke sarbidea. Hau da, sarbide unibertsal moduan ulertu beharko geke. Eta beraz, ez bakarrik irisgarritasuna, bai, baizik eta sarbide unibertsal hori, ba, ba, denontzat eskuragarri izatia, ez? Naiz eta jatorri ezberdinekoa izan, berdin diola ze etxe bizitza mota dakotzun, edo ze errenta dakotzun. Beraz, hortarako, bueno, ba, gaur egun, dauzkogun presio garesti erraiatik aldenduta, nik uste dut zerbitzu tasa batera salto egin beharko gekela, ez? Eta zerbitzu duin batzuk eskaini, presio justo batzutan. Hor beste kontzeptu bat be, bueno, jartzen dut, garapen iraunkorrarena, ba, nik uste dut telekomunikazioetan be, egiten ditugun azpiegituretan, eta, bueno, ba, instalazioetan oroar, oso jo garrantzitsua dela baita ondo dimentsionatzia. Eta batez be sortzia, ba, behar izan faltxurik, ez? Hemen beste adibidea jarrikot, igual ondo ulertuko dana baita azpiegituretan, ba, AHT-an adibidea, ez da, nik uste dut honekin erraz ulertzen dela. Ba, honekin beberdin jokatu beharko geke, azpiegitura hauekin. Eta zein izan lehela gakua edo bidia helburu guzti horraik lortzeko? Bueno, ba, telekomunikazioetan be, ba, buru jabetza izatia, ez? Azken batian, azpiegitura horraik publikoak izatia, publiko edo partekatuak, komunitarioak izan daitezke noski, eta era neutro, libre eta ireki baten ustiatzia. Modu ontara, errentagarritasuna helburu izan biharrian, helburua litzake, ba, sarbide hori herritar guztiengan bermatzia, ez da? Fizikoki, irisgarritasun hori lortuko geke, eta helburua zerbitzua izango litzateke, ez da? Azken batean herritarrak aukera izango luke
nahi dituen zerbitzuak nahi duen horrekin kontratatzeko eta medio fisiko hori oztopua ez izateko. Era berian gure, herriko kableatuak eta instalazio guzti horrek simplifikatu egingo lirateke, ezta? Eta, errepide hortatik libreki garotze hori, hemen be kasu berdina izango litzateke, ezta? Edozein zerbitzu edo eduki bertatik igarotzeko aukera izango geben. Azpiegitura neutroa balitz. Ze gertatzen da, azpiegitura publiko bat izatiak be ez dotzula guztio dana bermatzen. Izan dugu gupe hemen aurretia solako eredu bat edo adibide bat, ezta? Beraz hor beste figura bat sartzen dut, azpiegitura eta ohiko operatzaileen tartean, operatzaileen neutroarena. Operatzaileen neutro hau izango litzateke operatzaile bat geuria, herrikua, geuk sortua, gertukua, eta bere helburua litzake pixka bat, ditugun azpiegitura publiko guzti horrein, kudeak eta egoki bat ikia, azpiegitura libre horraik sustatzia, mantentzia, eta bat ezbe, gainbegiratzia, ez da, modu egokian erabiltzen diala, eta modu ireki batian. Hau da, edonork, egin dezakela bere erabilera, edo man aldikula bere zerbitzuak. Apur bat regularizazioa. Eta, gaur egun, gisa da, udalerri askotan ari garela antzeko lanketak iten, ikusten dugulako, benetan arazoa dauzela, biharra areagotzen da biela, biharra hau askar doia laurrera, eta COVID-a adibide oso garbisa izan da ez da, denok etxien geratu behar izan garen ean. Eta beraz, lanketa ezberdinak ari dia iten, udalerri ezberdinak, nik neuk oinatiko adibidia askar batian komentetuko dut, onduen ezagutzen dut alako, ez da, baina azken batian hori da, guk geure herrian, elburu garri bat geneukan, eta zan, hause bera, ez, herritar guztiai internet zarbide edo konexio duin bat eramatia. Oinatik daukon, ona edo txarra baita, zentzu batien da, landa ez gune oso zabala dakola, eta bertan, bizilagun asko bizidia. Momentu honetan, gaina mapetan eta txuriz dago margotuta, hau da, epe oso motzian ez da aurre ikusten inungo operatzailerik joango danik, beraz guk, apustuen geben zerbitzu hori ematekua, nolabait azpiegitura edatzekua. Honi heltzeko orduan, alabaina ikusten geben ohiko eredutatik aldentzia nahi gebela, ez? Eredu merkantilista batetik aldentzia. Eta, diru laguntza publikoz edatzen dian azpiegitura horraik publiko izaten jarraitu behar zutela, eta era ireki, neutro baten kudeatu edo sustatu, ez da? Bestalde, beste kontu bat be, beste erronka bat be banegenukan hor, eta zala, zarbide unibertsala edo justizia digitala be aplikatzia. Hau da, ez bakarrik irismena eta azpiegiturak bertaraino erbatia, baizik eta zerbitzu guzti horraik, presio justu batian denentzat eskuragarri jartzia. Eta herrian inbertitzen zan hori, eta azpiegitura honaik edo zerbitzu horretatik, irabaziren bat sortzen bada, irabazi horreipe herrian bertan geratzeko helburuakin. Eta holaxen, zigarena da telekomunikazioan, udalerri mailan, buru jabetza bat izateko helburuakin eta apustuakin hasi gara. Landagune horietara, hasi gara baita azpiegiturak sortzen, momentuz wifi bitartez, baina internet eramateko modu eukiko dugu epe laburrien espero dut. Eta bestalde, azpiegitura eta esaparte, baidaku, printzipio guztionak bere baitan arituko dauen operatzaileen neutro bat be sortuko dugu. Beraz, bixak uztartuko dugu bai azpiegiturak eta bai gero horren gainetik joango diran zerbitzuak edo azpiegitura horrein ustiapena. Hau herri mailan eta udalerri mailan egiten ari garen hau, udalbiltzaren baitan be, beste lantaldetxo bat sortu da, gai hau estrapolatzeko nazio mailara, ez?
horbe, bueno, eragile ezberdinak elkartu gara, ba, azken batean behar hauek Euskal Herri mailan ditugulako, ez da, azpiegitura libreak sortzen ari dira, hori kudeatu behar da, eta, bueno, ba, horren marko baten definizioan ari gara, erantzun juridiko egoki bat bebaita eman alizateko ba, sare libre hauek sortzen ditugun enean, eta, bueno, ba, marko horren baitan, bueno, ba, lehenengo pausotxuak ematen Euskal Herri mailako operadoren neutro horren ba, sorreran, ez, lehenengo pausotan. Eta horra ari gara, ea epe motzian, ba, bueno, badakun honen inguruko kontu gehiago. Bale, ba, bigarren eremura salto inaz, bigarren eremua administrazioaren digitalizazioa izango da, ja, barne mailan. Suposatzen daia, oinarri batzu finkatu ditugula, danok interneterako sarrera badugula, eta bueno, ba, oin, ba, administrazioan tripetara fango gara. Azken batian, gaur egun, bueno, ba, ikusten duguna da administrazioan digitalizazioa maila ezberdinetan ematen dela, ba, lurralde ezberdinetan dauden administrazioan artian, edo tamaina ezberdinak dakoin administrazioan artian, ez? Eta nahiko atzeti doiala merkatuarekin konparatuta. Esango geke administrazioen artian, horri irudian ikusten duzuen moduan, ez dauela loturarik beraien artian, bakoitzak bere erramintak ditu, bere datu baseak ditu, baina bata bestirekin ez dauka lotura ondirik. Eta, bueno, ba, honek erritxarriko harreman horretan be, ba, bueno, ba, lehiatila bakarra eta izateko orduan, ba, bueno, ba, zeltasuna sortzen ditu ez, hor, beste azpiegitura asko falta dialako. Askotan, eta, bueno, ba, ikusten dugun moduan, bihar barrixak sortzen dian einean, askotan behar horreiri erantzun askar bat eman behar zaio, eta hortarako ba, askotan jotzen duguna da ba, ba, software publiko edo ireki horraik garatzeko denbora ez dauen emuten bitartean ba, merkatuko softwareak ba, erabiltzera. Eta, bueno, horre badakarre baita, badatuen jabetzan inguruko ez, ba, komprometitzia edo, bueno, edo eraso bat, esango geke. Datuak be independenteki dako, bakoitzak beria, ez dago relazinorik, hau da, bueno, ba, estrategia orokor bat falta da, ez dago estrategia mankomun bat guzti hau dana garatzeko eta herritarrei erantzun bat emateko. Eta bestalde ba, baita, ba, bueno, ba, langilerian eta ez da ikusten da ba, digitalizazioa moteldoian einean ba, formazio bat falta dela, eta guzti honi erantzun bat emateko be, ba, perfil berrixak biharko diala. Orduan, helburuak apur bat zintzuk izango lirateke administrazio publikoan inguruan, ba, apur bat lehengo printzipioetan bueltatuta, ez? Nik uste dut hemen digitalizazioan administrazioak bai hartu biako bela lidergua, edo behintzat merkatuan pareko joan, atzetik ez behintzat. Eta buru jabetza teknologikoa hitz egingo neke, hau da, azpiegitura digital publikoak izatia. Lehen, azpiegitura publikoa saritzen izanean, medio fizikoaz, ez da, ari nintzen, baina kasu honetan, beste azpiegitura mota batzuk izango lirateke, hau da, ba, softwarea, software horraik, bueno, ba, gordetzeko zerbitzariak, datu baziak, guzti hori, ba, ba, publikoak izatia, eta nolabait administrazioak euren artian be interkonexio horrek sortzia, ez? Eta, bueno, eta tiraketia azpiegitura hortatik. Modu ontara, askoz errazagoa izango zen, zerbitzu publiko digital bueno, egokixak edo aurreratuak bezkaintzia, eta gainera amankomunak izango lirateke izan administrazio bat handia, txikia, euran igual baliabide araberako izan gabe. Hone guztiak zedakar, ba, bueno, ba, datu horrein pribatutasuna eta segurtasuna bermatzeko aukera, eta bintzat jabetza ba, ba, publikoa izatia, ez? Eta ez hirugarren batzuna edo merkatuko ba, beste enpresa batzuena. Eta noski,
ba, guzti aurrera eramateko eta zerbitzu horrei martxan jartzeko. Eta bueno, ba, gaur egun ditugun ja erronka horraik, diala gobernu irekia, gardentasuna, irisgarritasuna, guzti hortan, udaletan behintzat berezikin neko ikusten dutena, manejatzen dugun datu guzti horrei danak publiko egiteko, ba, bueno, ba, langileak be, ez, informazioaren kudeatzaile izan behar dira. Eta nik uste dut horbeia perfil berrixak sortzen eta bueno, ba, bihar dala, ez, guztioni erantzun bat emuteko. Eta, bueno, hau administrazio publikoan digitalizazioan barne mailan baldin bada be, gero kanpora begira be, badau zer egina. Eta hemen, bueno, ba, beste proposamen batzuk botatzen ditut eta gero komentatuko dugu, aber zela ikusten dan. Baina, bueno, ba, lehen esan dago moduan, ez, erronka digitalak potolua dira, eta hau, bueno, ba, erantzun bateratu bat eskatzen dago naik, ez. Azken batean, guk hemen badaku ekosistema bat, oza, badauku unibertsitateak, badauzkagu zentru teknologikoak, badau merkatu bat, oso aurreratu da doiana, eta administrazioa be, bueno, begual beste abiadura baten, baina administrazio potente badaku, ba, zatik ez, danon artian sinergia horrei bilatu, bihar horreik identifikatu, eta lehen esandako moduan, ba, gizarte moduan, etorkizunean, bueno, ba, helburutzat dakun horraik, lortzeko, ba, tresnak garatu, ez, eta norabide egokian garatu. Guztionen erdizian, zela ez, ba, herritarrak egon beharko lirateke. Herritarren formazioa eta ba, hezkuntza digitalea, eta STEMak edo SETIMak lorek aipatu dauen moduan. Etorkizuneko lanpostuak dudari barik hortik etorriko dira, asko eta asko behintzat bai, eta horre egon behar gara, eta emakumeak be nola ez horre egon behar gara. Lehen aipatu den moduan, erreferenteak behar dira, eta emakumei be, ba, bueno, ba, errastasunak eman, erreferente horrein bitartez, ba, ba, estimetara sarrera izateko, ezta? Eta behin, ba, herritarrak formatuta dozenean eta talentu hori sortu dunean, ba, zela ez, talentu hori be bertan geratzia izango litzateke egokixena. Eta horbe berriro berdinera noia, baina saretze horren bitartez, ikusi biako litzateke bakoitzak bere esparrutik, baina ze gabezia dakun edo zer falta dan pertsona horraik bertan geratzeko, ez? Alde batetik izan leike, bueno, pues lan baldintzak, egokixenak ez izatia edo dana delakoa, baina baita ikusi biako geke gure herrixak bizigarriak izateko, ba, ba zer bihar dauen, ez? Azken batean herritar horraik hemen geratzeko. Eta horbe lankidetza bat eskatzen dau. Gabezi horraik bueno, ba, ikusi zentzu dian, hausnartu eta erantzun bat emon. Eta, bueno, ba, gutxi gora bera hori da gaur planteatzea nahi nebena. Lagur bilduz, ba, administrazio publikoak hemen badakola zer egina, erronka oso potolua diala, eta, bueno, ba, badauzela lehenengo oinarri batzuk, sendo batzuk jarri biharra, gainentzeko eduki eta zerbitzu guzti horrek, ba, ba, martxan jartzeko, ez da? Eta erabateratuan egiten badugu, ba, ba asko hobeto. Eskerrik asko. Ba, eskerrik asko Izaro emondako azalpen guztiengatik, gero be eztabaidarako tartean be aukera izango dugu seguru baietze asko gehiago sakontzeko. Eta goazen orain panel honetako hirugarren eta azkeneko atal honekin. Adimen artifiziala eta datuen erabilera, noren mesede. Eta hemen ikusiko dugu besteak beste teknologia digitalen aurrerapenei esker, adibidez da, adimen artifiziala, ordeko gube, 5G, Big Data, ba, ikusiko dugu erakunde publikuek eta pribatuek datu volumen handiak etengabe sortzen dituzte, eta horren analizei esker, gero ba, zer nolako ba, antolatzeko modu berriak eskaintzen diguten, ezta, hainbat esparrutan, ezta, industrian, energian, osasungintzan, gizarte ongizatean, eta bar, ezta. Eta ikusiko dugu ba, bestalde bebai, bueno, ba, teknologia hauek, herritarrei hobetzeko aukerak be eskaintzen digutela, ezta, edo kontrakoa, ezta? Aukerak edo arriskuak, hor dago gakoa, ezta? Bueno, ba, horren inguruan arituko gara eta aztertuko ditugu bueno, ba, zen nolako arriskuak, zen nolako aukerak eskaintzen digute teknologia berriek. Horretarako, Elisabete, zurea da hitza, nahi duzunean. Vale.
Ba, bueno, mila esker, eta bueno, ba, eskerrik asko zuekin gai honetaz eztabaidatzeko aukera eman didazuelako, ez da? Bueno, gehien bat, ba, bueno, ari gara bai atzo eta bai gaur hitz egiten bueno, daitugun erronkei buruz, bueno, ze etorkizunari begira nola ze hausnarketa bat egiten ari gara, eta bueno, ba, intonetan, gonbidapena iritsi zitzaidan, ba, digitalizazio eraldaketari buruz hitz egiteko, ez da? Eta bueno, ba, gaitaz pentsatuz, ba, nire ustez, bueno, mai gainen ipini beharra zegoen, ba, adimen artifiziala eta datuen erabilerak dakarren negozioa eta eraldaketa eta inguruko gauza hau denak, ezta? Eta zergaitikan, bueno, lau arrazoi garrantzitsue gaitikan, bata da teknologia oso disruptiboa delako eta disruptiboagoa izateko gaitasun handiagoa duelako. Eta disruptibotaz ari garenean, zertaz ari gara. Ba, pentsa dezakegu, ba, Netflix edo Amazonek bueno, nola kudeatzen diren, eta zer eraldaketa suposatu izan duen, ba, adibidez filmen inguruko negozioan, edo liburu eta aurkitaletxeen negozio hortan zer revoluzio edo eraldaketa ekarri duen, ezta? Ba, alde hortatikan ere, ba, adibidez artifiziala eta datuen erabilerak, ba, antzeko disruptibotasuna dakarki eta aliketa gehien ekarriko du. Bigarren arrazoia da, ba, bueno, ba, teknologia hauek ba, dauzken aukerak, ipini nahi dituzke mai gainean, ze aukera eskaintzen dizkigun, eta bueno, ba, aldi berean, Meritxerek aipatu duen bezala, ba, arriskuak ere hor daude, ezta? Bueno, alde batetik mundu mailan, Europa mailan eta bai herri mailan ditugun erronkai aurre egiteko tresna ezinho behar dira, baina bestaldetik ere hainbat arazu gaur egun ez ditugunak ere sortzeko almenare badaukate. Eta bueno, ba, nire bueno, ponentzio hontan aurrenengo zatian gehien bat teknologiari buruz hitz egingo dut, zerik eta garrantzitsua dute zaitelako ondo ulertzia zer aukera eta zer zailtasun ditugun teknologia disruptibo hauei buruz, baina bigarren zatian gehiago nahiko nuke hitz egin, ba, politika berrikuntza politikei buruz, nun erabakiak hartzen diren, bai teknologia hauei buruz eta baita orokorrean berrikuntza politikei buruz. Eta bueno, teknologia hauek zer papel edo zer rol jokatzen duen politika berrikuntza horiek ezartzen eta bueno, ba, dire, zer azeleratzaile edo palanka bezala ikusi daitezken, ezta? Politika horiek ezartzeko. Bueno, hemen daukagu, bueno, hainbat definizio daude adimen artifizialen inguruan, baina bueno, hau nahiko simplea eta bueno, nahiko esanguratzea irutu zait, eta esan dezakegu adimen artifiziala dela, ba, teknologia multzo bat datuak, algoritmak eta konputazio potentzia kombinatzen dituena, ezta? Eta bestaldetikan ere datuen erabileraz ari gara, hau da, datuen ekonomiaz, eta zer da datuen ekonomia, ba, da datu digitalen ekoizpena, banaketa eta kontsumen inguruan murgiltzen den negozioa. Eta bueno, hor ikusiko dituzue, ba, gaur egun entzuten ditugun hainbat teknologia, ezta? Bueno, ba, teknologia, bueno, adimen artifizialekin zerikusia daukaten, teknologia multzo handi bat, ez daude denak, baina bai esanguratsuenak edo bueno, ba, lotura gehienak duenak, eta bueno, ba, teknologia hau edana kombinatuz, zertan ari gara? Ba, ari gara Europa mailan datuen autobide fideagarriak eta seguruak eraikitzeko bide hau hontan gabiltza, ezta? Bide horren hasieran esango nuke, zergatik momentuz hainbat bide autobide zati garatzen ari dira nun nahi, baina bueno, ba, horiek elkartu egin behar dira alik eta adimen artifizialai bueno, ba, aukera gehiago emateko eta disruptibotasun hori, ba, alik eta aukera gehienak, etekin gehienak ateratzeko.
baita aipatu nahi nuke teknologia hauek jakitea zer paradigma eta zer inguru, zer testu ingurutan erabili daitezken eta ze aukera ematen dizkigun oso garrantzitsua dela arlo guztietan, bai politika gintzan ere. Eta adimen artifizialetaz ari garenean, normalian, itzekiten ari gara, datuekin dagokionez, machine learning edo deep learning konzeptu hauen inguruan ari gara, eta zer da, itz borobil hauek zer dira, da makinak automatikoki ikasteko duen gaitasunetaz ari gara, eta hortarako, hainbat teknologi beharrezkoa dira, baina bi osagai garrantzitsu behar dira, alde batetikan datuak, eta datu kopuru handi, zenbat eta handiago ikaskuntza prozesua hobeto burutzeko aukera dauzkagu, datu horiek ere kalitatezkoak izan behar dute, eta teknologia hau edanean inguruan burgiltzen den teknologiai big data deitzen zaio. Eta beste osagai garrantzitsu bat da algoritmia. Hau da, zer algoritmo erabiltzen ditugun ikasketa prozesu hori burutzeko. Eta hortarako datu analizien zientziak, hor, hainbat ikerkuntza eta hainbat aukera ematen dizkigu bideo hortatikan jarraitzeko. Baina labur bilduz, esan nahi nuke, hau da teknologi multzo bat, bakoitzak lerro estrategiko hainbat ditu, oso konplexua dira, inbertzio handiak egiten ari dira, mundu mailan eta Europa mailan estrategi nahiko zehatz bat ari da garatzen gaur egun, eta helburu horrekin, datuen autobide fidagarriak eta seguruak eraitzikitzeko bide hortan. Eta, pixkat ideia konkretuago bat izateko edo emateko, nola ez energia izan da, beste islarien hainbat gaitan, hori izan da lehentasunen artean aipatu da, eta adibide begixare arlo hau hartu dut, ezta? Eta arlo honetan zer eskaintzen digu teknologia multzonek. Ematen digu aukera negozio berria sortzeko alde batetikan. Nola, gailu eta objektu berriak sortzeko aukera ematen digu. Hainbat, hor dauzkazue oinarrizko gailu batzuk, neurgailu adibenduak, adibidez, kontsumua neurtzeko erabiltzen direnak, baina hainbat eta hainbat zentzore eta gailu garatzen ari dira mundu mailan eta nun nahi datu horiek sortzeko eta gero datu horien gainean hainbat zerbitzu garatu ditzakegu, ezta? Eta zerbitzu horiek adibide bat emateko gehien bat aukera gehiena dute energia berri zaile horiekin erabiliz aukera ematen digute energi kalte o energi zurri horiek murrizteko aukera ematen digute, nola? Ikasketa algoritmoien bitartez era egokian konbi inatzen energia eguzkiko energiatik datorren sortzen den energia biltegiratzen den energia eta energi tradizionala alik eta etekin gehiena atera genezake energi berritzaile hauei, ezta? Eta hor hainbat eta hainbat adibide daude eta hor izugarrizko ibilbidea dakago. Gero aipatuko dugun bezala, datu erabilera, azken hamarkadan erabilera oso zabala egiten ari da, datu asko sortzen ari dira, lainuak asko erabiltzen ari dira, eta negozionei lehen datuen olatua deritzen zaio, eta orain bigarren olatuen hasiera batean gaude, eta bigarren olatu horretan bada negozioa beste arlo batean mugitzen da, hau da industria eta industri inguru hortan sortzen den gailu zer bitzu eta arro horretan gehien bat, eta horrek asko aukera asko ematen digu, baina bestaldetik eta hor eskubian dituzue, transportaren eskubian dituzue, aukerak ere eta behar batzuk ere sortzen dira, ezta? Batetik, datuak nola erabili arautzeko beharra, arlo guztietan behar hori dago, eta politika berritzaileak ere egokitu beharra dago, eta
hirugarren aukera aipatzekotan, niretzat oso garrantzitsua da, ba, honek ematen digun almena, sektore bakoitzean eragileek daukaten papera birplanteatzeko eta poderea ere, eragile horiek dituen poderea ere, hobeto orekatzeko aukera ematen digu. Hor dituzue beste hainbat adibide, hainbat erabilera kasu, zertan ibili daitekeen eta zertan ibiltzen den gaur egun adimen artifiziala zertan aplikatzen den. Datu, normalean, enpresak, esaten da, enpresak datu asko dituzten, kudeatzen dituzten enpresak, haundia baldima dira, bankuetxeak, seguruetxeak eta horiedanak, etekin haundia atzeatzen dioe, teknologia mota hauei, baina osasun gintzan ere, hainbat etekin atera daitezke eta etekin ateratzen ari dira, hor dauzkazue adibide batzuk, eta baita gizarte arloan ere. Gai hau nahiko astunak dira eta denbora asko hitz egiteko aukera emango lirateke, baina laburbiltzeko hor dauzkazu zerrendatuta zer aukera ematen duen inteligentzia artifizial edo adimen artifizial inguruan murgitzen den teknologia honek, ezta? Merkataritza sustantzeko baliogarria dira, orain arte erabilera hori eginda gehien bat, erabakiak automatikoki hartzeko eta hartzen laguntzeko ere baliagarria dira, arazo konplexu aztertzeko, ekoizpen prozesuak hobetzeko eta industria prozesuak asko hobetzeko, eta gehien bat hor aukera handia dago energia eraginkortasunen aldetikan, hor energia asko aurreztu daitekelako, datu hauek ondo kudeatuz eta teknologia hau erabiliz. Gero, siloak apurtzeko ere oso garrantzitsuak dira eta erabaki politikoak baita berrikuntza politiko prozesuetan ere lagungarri izan daiteke. Eta aurrenengo zatia bukatzeko oztopo eta zere itzegin nahi nuke eta ze oztopo dauzka teknologia honek gehiago ezabaltzeko edo sartzeko, ezta? Eta oztopo handiena konfiantzakin zerikusia dauka. Eta da, konfiantza eza, enpresakiko edo jendeak ere konfiantza falta dauka, era zabal eta hobeagoan datu hauek erabiltzeko, ezta? Konfiantza falta honek zerikusia dauka ere bai teknologien heldutasunekin zerikusia dauka eta hortan hainbat inbertsio daude eta oztopoiek gainditzeko hortan ari gara, ezta? Ikerkuntza mundua hortan ari da. Hor dauzkazu zerrendatuta, ez naiz banan-bana joango, baina beste oztopo bat da, gaur egun hainbat enpresa epe laburreko ikuspegitikan kudeatzen dituztela, kudeatzen ohituta daudela, eta honek inbertsio handiak eskatzen ditu, eraldaketa honek eta datuai egokitze honek inbertsio handiak hasieran behintzat suposatzen ditu, kulturaldetikan ere bai, eta horrek epe laburreko ikuspegi bat eskatzen du. Eta, gero okiko dugu aukera teknologiei buruz eta aukera eta oztopoi buruz agian gehiago hitz egiteko, baina orain hitz batzuk izan nahi dituzke testu inguruei buruz eta mundu mailan eta baita Europa mailan eta hemen herri mailan ditugun erronkei buruz, ezta? Alde batetikan, hor daukagu mundu mailan, erronka potoloi aurre egiteko, nazio batuen erakundeen agenda 2030, hor helburu zehatzak, 17 helburu daude, eta horrekiko bai Europa mailan, eta bai estatu mailan eta herri mailan bakoitzak bere konpromisoak hartu ditu, eta bete beharreko konpromisoak. Bigarren, Green Deal akordioa eta Parisko akordioa ere hor daude, ekonomia jasangarriarekin, deskarbonizazioarekin eta hainbat kompromiso hartzera eramaten gaituena, bai Europa mailan eta bai beste maila batzutan.
Eta hortarako politika berritzaileak oso garrantzitsua dira. Eta politika erabaki, bueno, berrikuntza politika hauek Europa mailan hainbat politika edo erabaki, hainbat erabaki maila hortan hartzen dira eta bueno, hortarako Europak bizio bat dauka, plan estrategiko bat, egitura funtsak albideratzen ditu eta bar, ezta? Ez naiz gehiegi luzatuko, baina hor Traspan behaldean dauzkazuen, alde batetik gorriz ikerkuntza eta garapeneko inbertzioak, barne produktu gordinen portzentaien arabera, 2020an adibidez EAen ikerkuntza eta garapenera esleitutako inbertzioa 1,89koa izan zen, hau, bueno, konpromisoa dago hori gehitzen joateko, urtietan zehar, eta hor alderatzen dugu, hemengo inbertzioa, Europan batez bestekoekin, Espaini mailakoekin eta Alemaniko inbertzioekin. Eta teknologia, adimen artifizialetaz eta hitz egiten baldin badugu, eta hortaz sakontzen baldin badugu, Europa mailan egiten ari den inbertzioa ere, handia izaten ari da, azken urteetan, baina hala eta guztiz ere, 2016an, eta datu berriagoak ezin izan ditut lortu, inbertzio izan zen 1,2 bilioi eurokoa, hau da, Asiak inbertitu zuen erdia, eta Ipar Amerikan inbertitu zen laurdena. Bueno, beste Europari buruz, ezta? Europak adimen artifiziala, inteligentzia artifiziala eta datuen erabilerai zer estrategi dauka honen inguruan, ezta? Bueno, daka bizio bat, eta bizio hau da datuen ekonomian eta bere aplikazioetan mundu liderra izatea nahi du, eta gainean datuen erabileren eredu egarri izan nahi du. Eta hori ikuspegi hau hiru ardatzetan oinarritzen da, bata da inbertzio publiko eta pribatuen beharra, inbertzioak handitzeko beharra, eta hortarako hainbat neurri ipini ditu martxan. Bigarrena, teknologia disruptibo hauek dakarkien aldaketa sozioekonomikoetarako prestatzea, hau da, badakigu aldaketa asko burutzen ari direla, teknologia guen ezarpena garatzen doainen aina, eta hortarako prestatu egin behar dira, eta diren laguntzak ere egongo dira hortarako, eta hirugarrenez Europak esporro etiko eta juridiko hau garatzeko hainbat zehazteko eta arautzeko hainbat neurri hartzen ari da. Eta azkenik, baita gobernu aldetikan eta teknologia honei dagokionez, Europa mailan diru publikoa hobeto kudeatzeko aina, gobernantza bat ere sartzen ari da, eta gobernantza hori bikaintasun nodo eta oinarrituta dago, bikaintasun nodo horiek, o zentru horiek, estatuak proposatzen ditu Europa mailan, beraz EAen nahi baldin badugu adimen artifizialen inguruan bikaitasun zentroa bilakatu Espaini bitartez egin behar dugu, eta berez azken hilauetan aurkezpen bat egonda, Basque Digital Innovation Hub deritzaion honen barne adimen inteligentziai buruz aurkeztu du Euskal Gobernuak proposamen bat, eta hori orain erabaki beharko da Europa mailan, ea bikaintasun maila hori lortzen duen ala ez. Bikaintasun maila hori lortu ezkero, diru funtsa batzuk kudeatzeko almena izango du, eta diru funtsa horiek gehien bat enpresa txiki eta ertaini zuzenduta izango dira. Baina sare honen helburu nagusia da, berrikuntza politikak teknologia disruptibo hauei dagokien, ahalik eta era koordinatuenean egitea Europa mailan. Bestalde, orain EAeko testu ingurura murgiltzen bagara, hemen daukagu zientzia, teknologia eta berrikuntza plana, eta hori 6 urtetikan behin eguneratzen da,
lehengoa izan zen 2014-tik hogeira arte, eta berria izango da 2021-tik 2027 arte. Eta berri hau, berri honen garatze prozesua, gauzatu zen 2019-an, hau da COVID-19 baino lehen, eta horrek ere ez dira kontuan izaten, zer ondorioak ez dira kontuan izan, ez da, eta hori berrikustia beharra dago. Baina bai, lehengo plan estrategikoan eta oaingo berria honetan, ardatz nagusia izan da industria 4.0 aurreko plan estrategikoan, eta berrian industria, berrikuntza eta azpiegiturak. Eta plan estrategikoa hauei esker, egia da, barne produktu gordina pixkanaka igotzen joan da, ere bai, pobrezi aldetikan nahiko kopuru onak dauzkagu EAE mailan, baina argazki politonen atzean ere badaude hainbat arazo alfombra azpian begiratzen badugu, ezta? Eta plan estrategiko honetan agertzen den bezala, diagnostiko bat egiten da, plan bat gauzatu baino lehen, eta diagnostiko honetan aipatzen da zer arazo estruktural potolo ditugun, ezta? Bata da langabezi kopuru handia, naiz eta barne produktu gordina Europako herri garatuenen arteko mailan egon, bai langabezi kopurua, bai gehien bat langabezi kopuru okerrena da gazteen arteko kopuru hau, eta bai lan baldintzen kalitatea, gehien bat lan berrien baldintza kalitatea nahiko eskaxa da, beste herri horiekin alderatuz, eta hor asko daukagu egiteko. Eta badirudi, horrelako teknologia, bai adimen artifiziala eta datuen erabilerak, palanka eta zerera hori bezino behar direla, hainbat berrikuntza politika ezartzeko. Baina errezeta berriak jarraitzen baldin baditugu, hau da, ez baldin badugu zerbait aldatzen, arriskua handia daude, hor aberatz pobren arteko arrakala, genero arrakala, eta hainbat arrakala hauek, murriztu beharrean gehitzen jutea, ezta? Eta horren nahiko nuke bintzat, fokoa horri pintzea, ezta? Eta horrekin hainbat galdera daude hor zerrendatuta, eta labur bilduz esango nuke, errez eta berdina jarraituz pentsatu genezake horrelako problemai aurre egiteko gai izango garela, edo zerbait aldatu beharra dago horrezta. Eta bestaldetik, eragile berdinak baldima daude garapeneroien atzean, ez aldaukagu aukera hobeto orekatzeko eragileoien boderea eta bar, beste helburu batzuk ere lortu alizateko, hau da, langabeziak eta beste hainbat arazo estruktural hauek hobeto gainditzeko. Eta besterik ez. Eskerrik asko, Elisabete, zure be bai, jarraian sakonduko dugu. Ez, lasai, eskerrik asko. Eskerrik asko hiruroi, nik uste dut oso aberasgarria izan dela zuen gandik jaso dugun informazio guzti hau. Eta nik uste dut apur bete ariago daukagula zintzu diren gure erronkak eta gure helburuak epe laburrera edo epe luzera, ezta. Orain, laburpen bat egingo dugu hemen aipaturiko gauza guztietaz. Eta igual, atalez atale joango naz, apur bete gauzak ondo antolatzeko bai. Lehenengo atalean ikusi dugu eraldaketa digitala bitkuantiko morez eraikitzen atalean ikusi dugu, besteak beste, zein izan den emakumezkoen ekarpena eta lana historian zehar eta zergaitik izan dira ikustezinak. Ikusi dugu baita bezein izan den horren bilakaera gerostikona eta zergaiti daude hain gutxi, ezta, eta hemen arrazoi batzuk emondira, ezta, autokontzeptua izan da horietako bat, familia, hezkuntza eta gizartearen eragina, komunikabideak erreferente falta hainbat esparrutan, genero rolak lanbideetan eta estereotipoen mehatxua aipatu dira, ezta.
Ikusi dugu baita be, zergatik dira ezinbestekoak emakumeak mundu honetan, ez da? Bueno, batez be, eskubidea deukielako zientzia, teknologia, ingineritza eta matematika arloan egoteko, talentua ezin dezakegulako galdu, genero digital arrakalak suntzitzeko, emakumearen ahalduntzea sustatzeko, garatzaileak, hau da, emakumeen beharrak, interesak, lehentasunak, iritziak eta talentua digitalizazioaren garapenean txertatzeko horren beharra eta gizarte feministarantz aurrera pausuak emateko. Ikusi dugu baita be, diskriminazioa ekiditeko horietako arrazoi bat dela emakumeen ezinbesteko parte hartzea, ez da. Eta lantalde inklusibo bat lantalde inklusiboetan hitzak, lantaldeak aberasten dituelako emaitza eraginkorragoak lortuz. Ikusi dugu baita be, hor lore mondosku, zientzia, teknologia, industria eta matematika arloan zeintzu dire emakume referenteak ez da, eta horre patu ditu horietako batzuk, Ada Byron, Hedy Lamarr, Angela Ruiz Robles eta Maitane Alonso, uste izan dela lagarretako bat, tita batean arrapotot izena. Eta aipatu dituzu baita be, zintzuk diren, daukaguzan behar izanak ez da. Eta horietako bat, nustote lehentasunezkoa izan dela, estrategia integrala behar dela. Eta hor, familian, eskuntzan, gizartean, enpresan, komunikabideetan eta politikan besteak beste egin behar dela lanketa hori ez da. Aipatu da baita be, digitalizazio etiko, euskaldun feminista justu, inklusibo bat behar dugula. Ikerkuntza, garapena, barrikuntza, industria 0.0, adimen artifizial arloetan behar direla emakumezkoak, zelan ez. Teknologia, digitalizazioa hori aipatu dut, parkatu. Eta aipatu dago baita be, apurbete, bera arloa amaitzeko, Euskal Herri digitala eraikitzeko, emakumearen parte hartzea ezinbestekoa dela. Eta emakumeak digitalizazioan izan zuten tokia berreskuratzeko garaia heldu dela. Olaz izango da, seguru baietz. Olako ponenteekin seguru baietz. Bueno, bagoazen orain bigarren ataleko laburpenera. Honetan, jauzi digitalerako administrazio publikoen paperari buruz aritu da Izarok. Eta hemen, hiru esparrutan antolatu dau beritzartzea, ez da ikusi dugu, lehenik eta behin sarbidea bermatzea, bestetik administrazio digitala, eta hirugarren eremua erantzun bateratua lankidetzak, saretzeak eta herritarrak. Lehenengo eremuan, sarbide bermatzeko eremuan ikusi dugu, zein izan den gaur egungo, zein den gaur egungo egoera, zein testu ingurua eta zeintzuk arazoak, eta hemen aipatu ditu horietako batzuk ez da, esango dut, garrentasun eza, administrazioaren herritarren eskuartze murritza izan dela, edo dela, beharrezkoak ez diren azpiegitura gehiago daudela, edo gehiegi daudela, eta operatzaileen esku azpiegitura eramatea eta bere ustiapena, ezta, horietako batzuk aipatu dituzu. Gero, helburuen artean, olako ideiak jaso ditut, ezta, oinarrizko zerbitzua izatea, digitalizaziorantzko jauzi hori egiteko, oinarrizko zerbitzua izatea hori da helburuetako bat eta hori bermatu egin behar dela, presio justuagoak ezartzea eta sarbide unibertsala izatea, azpiegitura publikoak, partekatuak eta irekiak izatea, operatzaile neutroak izatea eta denon esku egotea eta libreekin nabigatzea, eta zelan ez gardentasuna, eta Euskal Herriko marko propio bat izatea, edukitea eta burujabetza izatea. Aipatu do baita be, zein izan den edo zein den bere herriko oinatiko adibidea ez da, eta hor, helburua izan da edo aipatu dago ez da, herritar guztiei internet sarbide duin bat eramatea, eta apustu egin dute, eta beharrezkoak diren kudeaketa egin zuten eta egiten ari dira hori lortzeko, ez da, oinatin herrian. Gero, bigarren eremuan, administrazio digitalerako eremuan, aztertu da zein den testu ingurua eta zeintzuk arazoak ez da, eta batez be, aipatu dago ez dagoela estrategia amankomunik herritarrei erantzuteko, eta administrazio publikoen arteko konexio falta be dagoela, software libre gabeziaren arazoa be aipatu da, eta zelan ez administrazio publikoaren moteltasuna be aipatu da besteak beste. Gero, helburuen artean, aipatu da, administrazioak lidergoa hartu behar dauela, datuen burujabe izatea oso garrantzitsua dela, software librea publikoa erabiltzea, datu base publikoak eukitea, segurtasuna,
pribatutasuna bermatzea, langilegoaren perfila be eguneratzea oso garrantzitsua dela, leiatila bakarra, gobernu irekia eta irisgarritasun digitala bermatzea, bueno, ba hoe dira pore besteak beste aipatu diren helburuak hemengo eremu bigarren eremu honetan. Eta gero, hirugarren eremuan, erantzun bateratuaren eremuan, lankidetzak, saretzeak eta herritarrak, hemen hainbat arrazoi datu emon dira ezta, eta horietako batzuk izan dira, erronka digitalei erantzun bateratua emon behar dela, herritarren formazioa eta hezkuntza digitala beharrezkoak direla, zientzia, teknologia, ingenieritza, artea, matematikak denontzat hori beharrezkoak direla ezta, eta etorkizuneko batez behin, etorkizuneko lanpostuei begira eta emakumezkoak ikustarazteko. Bestetik, talentua sortu eta mantentzeko erkarlana be ezinbestekoa dela. Eta aipatu da baita be erakunde desberdinen arteko saretzeak, ezta administrazio publikoen arteko konexioa oso garrantzitsua eta beharrezkoa dela. Eta azkenik herriko behar digitalak asetu egin behar direla, eragileen ez norbanakoen beharrak batez behasetzeko eta espazioak be prestatu egin behar direla. Hoi apur bete esan da buruet izarroken bota da buen itzartzen idei nagusiak, ezta. Eta goazen hirugarren atalera, adimen artifiziala eta datuen erabilera, hemen Elisabetek atalunetan azaldu dozku zer dan adimen artifiziala, zertarako erabili daiteken ezta, eta ikusi dugu baita be zer dan datuen ekonomia. Aipatu da baita be datuen analizia eta erabilerari esker zenolako aukerak eta zenolako arriskuak egon daiteken ezta. Eta aukeren artean, adimen artifizialaren inguruan, aukeren artean aipatu da gailu eta objektu berriak sortzeko erabil daitekela ezta, merkataritza sustatzeko, erabakiak automatikoki hartzeko edo hartzen laguntzeko, arazo konplexuak aztertzeko, ekoizpen prozesuak hobetzeko, produktu eta zerbitzu berriak sortzeko, datu irlak gainditzeko, berrikuntza politikak erabakitzen laguntzeko, eta ahalmena emoten dau sektore bakoitzean eragileek deukien boterea hobeto orekatzeko aukera emoten dauelako. Ikusi dugu baita be, zelan energia berriztagarrien erabilia sustatzeko be oso baliogarria dela, eta diagnostiko zehatzagoak egiteko, edota gaitasun prebentzioa hobetzeko aipatu dira besteak beste. Azaldu dozku baita be Elisabetek non erabili daiteke adimen artifiziala, eta besteak beste aipatu da energia eta energia berriztagarrien industriarloan adibidez, osasun gintzan, gizarte ongizatean, eraikuntzan, hiri adimentzuetan, eta mugikortasunean eta politikan adibidez, hor ikusi daikegu bere erabilera. Aipatu ditu baita be zeintzu diren adimen artifizialen eremuan dauden oztopoak, eta aipatu dau bat konfiantza falta dagoela adimen artifizialaren ezarpena eragozten duen faktore nagusienetako bat hori dela, ezta. Datuak partekatzera behartzeko erregulazio falta, teknologia ez dela oso heldua oraindik, kultura aldaketa eta hasieran inbertzio handien beharra dagoela, epe luzerako filosofia eta ikuspegia eskatzen dituela, ezta, eta horrek ikusi dugu zelan gaur egun enpresa askok epe laburreko joerarekin lantzen dutela, ezta. Eta adimen artifizialaren oinarrian dauden algoritmoen konfiantza falta be aipatu da. Eta azkenik izunen bildurra, ezta, araudiak interpretatzeko orduan zailtasunak daudelako. Eta ja, apurbete atalonekin amaitzeko, aipatu ditu baita bezintzu diren mundu mailako erronka, konpromisoak eta ardatzak. Eta arlonetan ikusi dugu, adibidez, 2030 agenda eta bere baitan dauzen 17 helburu horiek, 17 konpromiso horiek, Europak sinatu duen Green Deal akordioa eta konpromisoak. Aipatu dugu baita be, Euskadi Basque Country agenda 2030 eta sete planak, konfiantza ekosistema definitu bat garatzeko, eta aipatu baita be ikerkuntza eta garapenerako inbertsioak gehitzeko konpromisoa dagoela urteetan zehar. Eta beste bi aipatu ditu, bata da Europa mailan adimen artifizialaren inguruan zer nolako estrategia dagoen eta horren baitan dauden konpromisoak eta helburuak, eta Euskal Autonomia Erkidegoan baita be zelan zientzia, teknologia plan estrategiko bat dagoela martxan, eta 2021-2027 urte bitartean begira barri bat egingo dela, eta horren ardatza izango dela industria, berrikuntza, azpiegitura
izango da horren plan barri horren ardatza. Bueno, hauek izan dira purbeten ni jaso ditudan zuen itxartetako ardatze eta idei nagusiak, agian baten bat hortik geratu da, bueno, bea, oin eztabaidarako tarte bat zabalduko dugu, batez be, bueno, ba, streamingen bidez da zuen pertsona guzti horiek seguro, bueno, ba, zalantzak eta galderak eukiko dituzte egiteko. Horretarako, bueno, nik zabalduko dut nire tableta, nire txuleta. Batez be, bueno, ba, galderak jasotzeko. Bueno, lehenik eta behin sorionak denei. Klabe oso zehatzak eta interesgarriak eman dituzue, zuen itzartzeetan, beraz, bueno, ba, sorionak gure islariei, lehenik eta behin. Eta, bueno, ba, lehenengo hausnarketa Josebak egiten digu. Eta holan dio, jauzi digitala emateko behar diren energia eta materialak noiz arte izango dugu, hori da lehenengo hausnarketa, iraultza digitala eta teknolatria, digitalizazio eta kontrol soziala, hezkuntzaren kontrola Googleen esku publiko eta pribatua edo publikoa, baina noren esku, kolapsoa digitalarena ere bada, norbait zerbait aipatu nahi du honen inguruan, a ber, berripikatu du, bale, ze gauza asko bota ditu eta sentatuko gara apur bat. Bueno, jauzi digitala emateko behar diren energia eta materialak noiz arte irango du, hau izan da apurbet berak egin dagoen lehenengo hausnarketa. Gero bate botado baita be, digitalizazioa eta kontrol soziala hezkuntzaren kontrola Googleen esku. Bueno, horre, bai, igual horre apurbete, bueno, ba, hausnarketa hori. Eta gero be, epatu dago publiko eta pribatua, ez da, edo publikoa. Baina noren esku, geratzen da, hau, ez da, jauzi digitala. Kolapsoa digitalarena ere bada. Hau izan dira apurbete bera botatako hausnarketa. Ez dakite, bai, igual, bai, gore. Bai, zatitxo bat, eh? Bai, bota. Bai. Astute jakentzia. Bueno, nik hor hezkuntzarena aipatzen dagoenean Googleena, nirena pixka da hasi naiz aipatzen, baina goi minutu ditugu eta ez da benmuten dana esaltzeko. Nik hor bai ikusten dudala, claro, nik emakumearen hitz egin dut, baina ez da bakarrik STEM estrategia honetan, emakumeak egon behar direla, neskatiak egon behar direla. Claro, segun zera, kompetentzia digital horrek nola garatu nahi ditugu, ez da? Gaur egun hezkuntza saila nari da ba, kromak, krom gailuak oparitzen, umei, azkenangoak uste dut 24.000 etorriko direla, eta, klaro, ez dira ordena gailuak ere, dira gailuak, nabegatzaile badaukatenak, biltegi txiki bat, eta horrekin espero dugu gure ikasleak ikastea bari, ba, konputazio, osea, bueno, konputazio edo pentsaera konputazionala horrekin garatzea nahi dute eta hori ezinezkoa da, osea, gainera aparte horrek ez duela izten, gero datorre bai, Googleen dependentzia hori, ba, herri gisa, herri ikuspegi batetik, ba, ez dala kompatiblea. Hor jasotzen diren datu guztiak, estatu datu eta doaz zuzenean, osea, ez dira, hemen ere ez dira gelditzen, eta klaro, han ba, berriro, lehen Elik aipatu duen adimen artifizialarekin, klaro, egiten dituzte, ba, beruen datuen analisiak, eta hortik negozio berriak, ona berriz bueltan entortzen direnak, eta hori azkenean da, osea, negozio hori bat, ez da, joan eta torri doan negozioa. Olako hezkuntza bat nahi dugu, Googleen menpekotasuna daukana, eta gainera, ez hori bakarrik, datuek nola doazten, da, ze erakusten ari gara gure ikaslei, osea, nola ari dira ikasten gure ikasleak, osea, nabegatzaile baten bitartez, hori ez da, STEM estrategia bat, horrekin ez dute ikasiko ezer, osea, konputazio, pentsaera konputazionala horrela ez da ikasten. Orduan hor bai dago, ba hori, bai daukagu hausnarketa handi bat egiteko, eta gero horrekin lotuta ere, berak Joseba komentatzen zuen publiko-pribatu hori, bueno, nik uste dut publiko-pribatua ondo dagoela, baina tokiko enpresekin kontuan edukita, ez da? Tokiko enpresak implikatu behar dira honetan, eta izarok aipatu duen administrazio publikoan ere bai. Osea, hemen badaukagu jakituria, daukagu jentia oso prestatua, daukagu unibertsitateak, daukagu zentru teknologikoak. Aprobetsa dezagun daukagun jakituria hori,
Osea, hemen eratzeko eta hemengo software egiteko ere bai, ezta? Software librea daukagu, datu irekiak behar ditugu, hor behar da, lidergo bat administrazio publiko gisa, osea, hau dana antolatuko duena, eta benetan, osea, etorkizuneko langile edo STEM langile horiek, bai neska eta bai mutiko, osea, benetako jakituria izan dezatela. Eta, klaro, hori hasi behar da, hasieratik, osea, hezkuntzatik hasi behar da. Google-ekin, Google-eko Chrome ikasle horiek alde batera utzi, eta benetan, ba hori, ba, pentsaera konputazional hori, ba, landuko duten ikasleak, neskamutikoak, ez da? Ze horrik izango dira, etorkizuneko, ba, hau dana antolatuko dutenak, ez da? Ba, nik horretaz gain, ba, Google eta GAFA deritzaien, ba, bai Google, Amazon, Facebook eta Appleen kiko dauzkagun menpekotasun honei buruz, aipatu nahi nuke, ba, hor Europa mailan estrategia bat gauzatu nahian dabilela, eta estrategia horren barne, ba, dago nik aipatutako bikaintasun zentroak eta hainbat ekimen helburu horrekin. Lainoko negozio hori, ba, hemen garatzeko hainbat neurri hartzen ari dira, ezta? Bestalde, ba, lehen datuen lehen olatu deritzaion honetan, hau da, merkataritza sustatzeko erabiltzen den datu inguruan murgiltzen den negozio hontan, garbi dago etekin handienak nork ateratzen dituen eta lidergoa hor Europan, ba, ez da liderra, beste hainbat daude lidergoan, baina bigarren olatu honetan datuak gailuetan sortzen diren datuak, algoritmoak, hau da, ze aukera ematen dituen industria mailan, hortan Europan kopagapena askoz ere hobeago da eta aukera bat hor badago, ezta? Eta gero ze publiko edo pribatu, ba, hor ba, apostu bada eta ardatz nagusi bada, ez dira lanaikoak laguntza publikoak, hor inbertzio pribatua ere beharrezkoa dala, baina arazoa da zer eta ze eragin izan daitekeen ere, eragile normalean enpresa handi hauen esku usten baldin baditugu hainbat proiektu eta ekimenen lidergoa usten baldin badugu, hor esalgarai kontrola galtzen publiko aldetikan, eta hor kontrola publiko arloan gelditzea oso garrantzitsua da. Zergaitik, asko arautu beharra dago, politika, berrikuntza politika aldetikan ere gauza asko aldatu daitezke, era justu eta demokratiko batean partekatzeko aberastasuna eta bar, eta hor lagatzen baldin badugu, ba, enpresa handi hoien esku, ba, beraiek, etekinak ateratzeko daude, azken fin batean, eta hor arrisku handia daukagu. Lehen aipatzen nuen bezala, ba, langabezei buruz ere zelan gai ze arazo estruktural dauzkagun, ba, berez, betiko errezetak aplikatzen baditugu, ba, bueno, agian zerbait eroriko da, zerbait gehiago eroriko da, baina agian ez. Orduan, horre zerbait aldatu beharra daukagu, ez da? Eskerrik asko, Lore, eskerrik asko, Elisabete. Bueno, galdera asko bidali digute, beraz, agian apur bezorratzak izango gara denborarekin bai, eskezeko gu denbora asko eta nahiko mugotua daukagunez. Urrengo galdera, zuretzako da, Lore. Zuzenean. Digitalizazio etikoa, Isak bialtzen dozku galdera hau, eta dino, digitalizazio etikoa, justua, feminista eta euskalduna aipatu dituzu, ados, ezinbestekoa da norabide horri eustea, baina nola egingo dugu bide hori? Bueno, nola egingo dugun digitalizazioa etikoa, feminista izatea? Bueno, ba, igual hasi beharko gara lidergoa administrazio publikotik hartzen eta pixkat lotuko dut aurreko gaiarekin, ez da? Azkenean, adibidez, adimen artifiziala nola sustatuko dugun, ez? Euskal Herrian. Hor
segun eta ze irizpide jartzen dituzun, ba, alako emaitzak izango dituzu, ez da? Adimen artifizialean jartzen badugu, ba, hemen sortzen dugun guztiak, ba, euskararen posizionamendua adibidez, ba, ba, lehentasun moduan ekiko duela, hori izango da emaitza, ez da? Edo hemen sortuko den softwarean, ba, emakumea, edo adimen artifizialen bertan, hor sortuko den adimen artifizialak, bai, lehen etxiko dituela, ba, diskriminazioko algoritmoen ezestapena, ba, bueno, azkenean olako gauzetan azten da, ez da? Baina hor, lidergo bat egon behar da, irizpidea markatuko dituena, eta ez egin egite. Egitearen, ez da, hori lehen horratzean egon garenean komentatu dugu. Ez da, esatea, ez, eske daukagu, Euskadi dauka, adimen artifizialen Basque Center, hori, bai, badaukagu, baina badago estrategiarik, badaude lehentasunak, badaude irizpideak, osea, hor guztietan jartzen da, ez da, hor jartzen duzu ze irizpide, zelako Euskal Herria irudikatzen duzun, eta horretarako, ba, politika publikoak egiten dira, dirua ipintzen da, baina, karo, behin irizpideak argi dituzunean, eta nolako Euskal Herria irudikatu nahi duzun, argi daukasunean, eta ez alderantziz. Eta, bueno, fiskat hori izango zen. Eskerrik asko. Urrengo galdera, Izarorentzako da, Iñakik bialtzen duzku, eta Holandino, datu baseen eta datuen gaineko jabegotza eta gestioa herri ikuspegi batetik esalda estrategikoa. Ulertzen dut, Euskaltelen salmenta neurri horretan gure herrigintza erabaki baino desegiteko erabaki politiko baten ondorioa izan dela. Datozen urteotan, etorkizunerako ezinbesteko bada eremu hau, zein erabaki artikulatu behar ditugu ezinbestean erakunde publikoetatik. Bai, alaxe da, apur bat lehen komentatutakoa, ez da, politika publikoa jarri behar ditugu eta azpigitura jarri behar ditugu, ba, benetan datu horiek guk kudeatzeko, guk izateko kontrola, herritarren datu horrein pribatutasuna bermatzeko eta horren danan gestioa izateko, ez, eta azken batean hori ingo dugu, bertan inbertituz, bertan garatuta eta bueno, badirua bertan jarria eta dudabarik pausuak horretzen moten joan bila, baina beti berrira, beti boltatuko gara berdinera, irizpideak finkatuta, helburua garri eukita eta helburu horraik lortzeko, bueno, pausuak ematen joanaz. Eskerrik, bai bota lore. Horrekin, Izarok aipatu dauenekin gehituko notzan, ez da labakarrik Euskaltel saldu. Osea, hor gertatzen ari dana da, hemengo enpresa txikiak softwarekoak, osea, kanpotik datozen atzerriko enpresa teknologikoak erosten ari direla. Osea, datoz etorri dira Kanadakoak, Portugalak, Kataluniarrak ere etorri dira, hemen zibersegurtasuneko enpresa potenteak erosi dituzte, eta karo, hor ere, ba, aipatzen duena. Ez badauko zu politika bat eta estrategia bat ondo definituta, azkenean, osea, eske, kanpokoak, ez da egit, argiak dira, eta ikusten dute hemen jakituria dagoela, eta segiten dute, ba, erosi, eta Euskal Telekin pasatu dana. Geneukan kriston telekomunikazio azpiegitura bat, ba, ia ez da nagurea. Osea, danon artean ordaindu dugu, baina ia ez da gurea. Ez daukagu hori. Eta gero, enpresak ere, handiak, eta atzerrikoa gainera, hori, erosten ari dira. Hor behar dira, bastakit, beharko da politika bat, non aliantzak, fusioak, ez, hemengo enpresa, tokiko enpresak, aliantzak eta fusioak egiteko, enpresa potentegoak egin, eta, bueno, jardun dezaten, ez da? Hori, guzti hori, osea, ja pasatzen ari da, eta orduan, osea, espabiliatu beharra daukagu. Ze aldaketa digitalizazioa ez da etorriko, eraldaketa digitalizazioan gaude. Eta orduan horre gauzak, eske ja, pentsatuta egon beharko lirateske. Eta ez daude. Bueno, urrengo galdera guztiontzako da, eta Mariak bialdu dozku, tolan dino. Nola uztartu dezakegu erronka digitala erronka ekologikoarekin? Baliabideen ustiapena, garapen kolonialista, ekidin eta aipatu duzuen termino demokratikoetan eraikitzeko. Nola animatzen da? Erronka digitala, erronka ekologikoaki. Bueno, puzkatxo bat lehen jarrioten kontzeptu horrekin, garapen iraunkor horrekin. Azken batian, guk ditugun helburu horrei lortzeko, tresna da digitalizazioa baita, ez da, teknologio naik,
eta beti be, begiratu bat eduki behar dugu gainean, ikusten ze motetako garapena gabitzen egiten, ez? Eta ondo dimentsionatutakoa izatia, eta jendean instalazio guzti horreipe, ba egokixak izatia. Sarraskirik ez egiteko, besta, ez? Eta gauzak simplifikatu be aldiala egin. Hau da, ba, lehen jarri duten adibide erraxa, zuntza bakarra baldin badokagu botata herrian ziar, eta bertatik zerbitzu guztiak ematen badia, ba, ez daukagu operatzaia bakoitza bere zuntza botaten, ez? Desgabitz gauzak errepikaketan. Askotan, simplifikatziak be, bueno, begual bide ontatik eraman gaitzakela, ez da? Eskerrik asko. Bueno, urrengo galdera zutxako da, Izaro. No, bata. Unaike, bota dosku. Eta lan dino, nola uztartu zibersegurtasuna eta herritarron eskubideak? Ba horbe azken batian etika, bueno, badauz da ez, holako politika batzuk eta igual hor Elisabetek hobeto erantzungo daue, nik baino, baina, bueno, ba azken batian da berdina, jartia neurrixak, herritarren beharrak betetzeko, baina fokua jarria segurtasunean, ez? Azken batean guk kontrol bat baldin badaukagu herritarrak manejatzen dagoen software hortan edo datuen gainean, ba bueno, segurtasuna bermartu ahalko dugu, ez? Eta bueno, ba gudakun etika batzun irizpideak jarraituta. Ez dakit Elisabet zerbait gehiago nahi duzun gehiago, baina bai, bueno, ni buruz nei datuen ekonomiai barkatu. Datuen egon ekonomiai dagokionez, segurtasunai buruzko hainbat kontzeptu daude horren inguruan, bata datuen subiranotasuna, bestia datuen pribatutasuna eta bestia da konfiantza, ezta? Eta datuen subiranotasuna zertan datza? Ba da nire datuak nik daukat almena hiritar gisa erabakitzeko nork erabiltzi daiteke nire datuak eta zertarako eta une oro. Eta hortarako, gaur egun ez da hori gertatzen, naiz eta Europa mailan beste handiago izan, beste herrialdekin alderatuz, ezta? Hor daukagu datuak babesteko arau orokorra eta horrek bereizten gaitu europear gisa beste herritarrekin alderatzen bagera, eta hortik handatuzte Google-en ezarri zaizkien izunak eta bar. Baina hildo hortan gauza asko dago egiteko, gehien bat sektore desberdinetan eta bar. Bestalde, subiranotasunetaz aparte, pribatutasunari buruz, legea aipatu duten legea hau da, zer ikusia dauka pribatutasunarekin, hau da, nik daukat eskubidea, nire datuak ez argitaratzeko eta ez, saltzeko, ez da, enpresa batek ez dauka nire datuak saltzeko eskubideik. Eta saltzen dira, baina saltzen dira araua errespetatuz. Hau da, saldu baino lehen, datuiek multzokatu egin behar dira, anonimizatu egin behar dira, eta hor dago, big datan inguruan murgiltzen dian teknologia horiek, ondo erabiltzen baldin badira, hori albideratzen dutenak, ezta? Baina momentuz, hainbat, utzune legal daude, eta, portaera etikoa iburuz ere, irizpide batzu daude, baina ez daude arauak, eta hor, enpresa bakoitzak duen etika, prinsipioen arabera, eta erabakitze, ibiltzeko almena dauka, ez da, eta hor, momentuz, arrisko handia badago, erabilera ez egoki bat, egiten, bai enpresa mailan edo baita gizarte mailan, erabilera ez egoki hori egiteko hainbat aukera daude ere bai. Mi esker, urrengo galdera zuretzako da, Elisabete, bikilak bialtzen dozkuta dino. Teknologia ez da neutroa, adimen artifizialaren erabilera kapitalismoaren interesen arabera oso arriskutsua da. Zer esanik ez, estatuek pertsonaren eta gizarte kontrola indartzeko. Hori da bere kezka. Nola ekidin arrisku horiek? Ba ez dakit. Horregaitik nire hainbat galdera nire aurkezpenen bukaeran, eta egia da, tresna teknologia guek oso garrantzitsua dira, eraldatzeko almena izugarria daukate, eta edozein politika ezartzeko azeleratzaile eta palanka gisa erabiltzen dira, ezta? Baina
zeinek bermatzen du erabilera egokia egingo dugunik, ba, bueno, hor badirudi gauzak asko aldatu behar ditugula. Eta, bueno, hor eztabaida handia sortu behar da, eta tentsio asko sortu behar dira gizarte mailean, ba, bueno, ba, honen teknologia hauek ematen dituen aukerei buruz eta baita arriskuei buruz ere. Eta, bueno, ba, gaurkoz, gaur egun abian dauden hainbat plan estrategiko, 2021-2027koa barne, ba, hor ere apostu bat egiten da. Bueno, esleitzen diru laguntzak, bueno, ba, agian enpresa handi batzueri eta bar, eta horrek bere ondoriak ditu. Eta, bueno, zertan lagunduko du teknologia hauek, ba, bueno, esleipen hori eta bueno, politika horiek alik eta azkarren eta eragingorragoak izaten, baina noruntz, ba, gian, bueno, ba, kaltetuak berdinak izango dira. Ez badira, ba, hainbat errezeta aldatzen eta hainbat eztabaida, ba, gizarte mailan bueno, gauzatzen, ez da? Eta politikoki ere ez bada eztabaida hori, ba, lehen lerrora eramaten. Ados. Urrengo galdera, Ikerrek bialtzen dozku eta Izarorentzat da. Ta dino, atxoko panel batean, Ego Euskal Herriko Hezkuntza Sisteman Googleen erramienta ezberdinak erabiltzen ari garela aipatu zen. Datuen erabilera multinazionalen esku jartzea dakar besteren artean, aipatu zenez. Gaurko egunean beste alternatibarik aplikatu aldezakegu hezkuntza eremuan adibidez? Hombre, ba, ba, nik uste dut baliabidea jartzen bada eta benetan hori nahi bada, ez? Eta, bueno, ba, inbertsio batzuk egiten badia, aldiala sortu aplikazioak eta erramientak horra bideratutakoak eta hezkuntzak horra txiki eta horiek erabili. Baina noski, gaur egun ez dut uste hortan ari dianik, ni behintzat ez naiz jakitun horretaz, igual Lorek jakingo dugu getxu, baina horra hori nahi badugu, desde luego, baliabidea jarri bia dara eta alda egin, posible da, noski baiatz. Bai, Lore bota. Bai, bueno, hor legebiltzarrera adibidez etorri ziren hezkuntza libresaleko taldia, eta hor, ba, bereien kezkabe azaldu zabien, ez da, Googleen ingurukoa, eta, bueno, ba, komentita zabien zelan, software libriak daukan, Googleek eskaini dezaken, ba, berdina, ez da, berdina, baina gainera, ba, hori, ba, askatasun gehiagokin eta danakin. Eta hori pandemiakin, gainera, ba, hori, ba, azaleratu da, ez da, Googleen dependentzia hori, zela dagoen estrukturatuta gaur egun hezkuntzan, ez da. Martxoak 13an etxera bialdu gintxustenian danok, hor, ba, bueno, ba, hezkuntza hasi izan tiratzen, ba, hori, ba, Googleko gauza danetatik, eta hor bazegoen toki bat, bueno, ikastetxe batzutan eta holan Moodle izeneko hori, ba, software librearen aukera, eta, klaro, hasi ziranean tiratzen, ba, ikusi zuten zela jauzi egiten zan. Jauzi egiten zan, ba, bueno, ba, ezegoelako prestatuta, inbeste hori, erabiltzaile aldi berean, ba, hortik tiratzeko. Tarduan, ba, ikusi zan zelan, biharra egon zan, Moodleen funtzionalitate batzuk kentzeko, osea, horrek suposatzen dauena hezkuntzaren ikasketan, ez? Funtzionalitateak kendu, horrek aurrera egin zedin, ez da? Orduan, hor bai behar dala da, ba, bueno, Googleko dependentzia hori kendu nahi badu, ba, landu beharko da software librean dauzen danak, eta, klaro, eta egiturak, eta azpiegitura informatikoak ere, ba, hori, ba, sendotasun batekin jarri, ba, ikasleek izan dezaten benetan, ba, hezkuntza digitalerako, ba, berme osoa, ez da? Eta, bueno, eta pandemia honetan ikusita ze gertatzen ari den, ba, hori, ba, honezkero, ja, egin da, egon beharko zan be bai, ez da? Baina, bueno, ba, hori.
Bai. Honi buruz, gehitu nahiko nuke askotan digitalizazioa eta hezkuntza digitalizazioa eta ari garenean, ba, irudikatzen dugu, ba, ikasle bakoitzak bere tableta okitzeakin, ez da? Eta ez dauka ze horrela izan beharrik eta hori ba, horrela ez du funtzionatzen. Normalean edukiak lantzeko bideratu beharko litzateke diru laguntza hainbat eta ikaskuntza prozesu hortan eta pedagogiko ikuspuntu batetik ba, zerbitzu gehiago garatzeko eta hezkuntza erakargarriagoa bat lortzeko. Nik izaten dietenean hainbat ez dakit zelekutan, ba, bueno, oso ona da institutu hori zergaitik mundu guztia bere tabletak egiten dauka, ba, bueno, edo ez, esaten dut. Horrek ez dauka zer ikusi ikan, ez da, hezkuntza mailakin. Nire hezkuntza maila beste zerbait da, eta gaur egun hainbat ikerkuntza daude bueno, ba, nola digitalizazioko onurak erabili daitezken era pedagogiko batean eta pedagogiko baten ikuspuntutik, ezta? Eta hor, ba, bueno, arlo desberdinetako jendeak elkarlanean ibiltzeko beharra dago, bai hezkuntza arloan eta beste hainbat arlotan gertatzen den bezala. Informatikariak ez daukagu ezagutza, pedagogikoki ez daukagu ezagutzik, eta bueno, ezinbestekoa da ba, beste adituak direnen batzuekin o batzuen eskuz joatea, ezta? Azken gauzatxo bakarrik, komentatzeko, bueno, Googleen menpekotasun horrekin, ba, bai aipatu zen, adibidez Katalunian, ja posta elektronikoa eta YouTuberako sarrera eta hezkuntza guztian debekatu dutela. Eta inkluso ja hasi direla Bartzelonako ikastetxe askotan, ba, software librearen esperientziak ja implantatzen eta ikusten era ze evoluzio daukan. Orduan, bueno, hor dagoen gauza bada eta bueno, eta guk ere ba behiratu beharko genukena ba, poliki poliki hemen ere horrelako tendentziak izateko. Ados. Urrengo gal, bai, Sara. Bai, bota. Formazio garaitzen ez eta hezkuntzaz, bueno, lehen uste dut komentatu dula baita, ez? Baina azken batean hezkuntza bai aprobetxatu behar dugula, bueno, ba erabilera egokixak irakusteko, ez da? Eta hor txertatu be baita, ba herritarren ezagutza hori, ba adibidez, esan dun lengoaria hartzen, ba ziberatake horiek, ezta, ba saihesteko ta bai, ba formazioa biharrezkoa dela eta ezagutza minimo batzuk, ezta? Bueno. Danal. Ba mila esker hiruroi. Urrengo galdera, bueno, bost galdera giratzen jakuz, ia denbora moten dozkun. Urrengo galdera Itziarrek bialtzen da eta uste dut, bueno, Gualdanontzako bideratu da dagoela, dino eraldaketa geldiezina da, baina nola lortu gure gizartea ez atitzea edo hiru abiedurako mailak ez sortzea. Iritzi da eta prestatuak algara, baztertuak ez geratzeko. Nor, animatzen zarete? Ez. Nik bi hitz, baina hortan asko hitz egin dut, nire ustez, bueno, nik ez dut ibilbide argi bat ikusten hori ekiditeko. Nire ustez, mai gainean ipini behar dira erronka horiek eta asko eztabaidatu beharra dago, zergaitik orain abian dauzkagun politikekin, ba, ez dugu bermatzen hori gertatuko denik. Bai, Saro. Bai, azken batean estrategia orokor bat behar dela, ez? Azpiegitura horrei garatzeko, zerbitzu horrei garatzeko, beti be herritarren eskuragarri izateko, danak egiteko aukera eta eskubidea horrek erabiltzeko, eta herritarren formazio hortan be, bueno, ba egiteko, ez? Eta batez be, danontzat izateko digitalizazio hau. Oso motzian, baina ustot pausuak horreik izan beharko liratekeela bintzat. Bueno, urrengo galdera, inok bialdu dau eta guztiontzako da. Dino, hizkuntz normalizazioaren alde eta euskararen ikuspegitik, posizionatuta algaude erronka digitalak ekarriko duen hizkuntz hegemonikoen uholdeari aurre egiteko, eta ireki daiteken aukera leioa probesteko, zer eta nola egin beharko genuke. Errepikatzen dute galdera, gure sortu ikatzea. Horretu zagotuko duak, Lori. Bueno, bai.
Bueno, euskararen presentzia, ez da, digitalizazioan. Bueno, badago ere, lehen aipatzen duen jakituria horretan, badago, ba, bueno, hizkuntza teknologiari buruz, ba, jente pila badago lanean ere bai. Eta, bueno, horre bi gauzatxo aipatuko nituzke. Bat, eta berriro Google, gaur Google tokidanetan agertuko zaigu, baina, bueno, claro, Google eta olako kanpoko enpresek kontratatzen baditugu eta hemen ipintzen baditugu, hizkuntzaren politika ere, ba, beraien esku dago, ez? Bueno, hemen gertatu izan da, ez da, Microsofteko administrazio publikoan, Microsofteko lizentziak, bueno, uste eta azkenak 15 milioikoa izan dela, claro, horrek baduka bere menpekotasuna hizkuntzan ere bai. Gainera eskegu celebra gara, ez? Pagatzen dugu ez dakit zenbat lizentzian eta gainera itzulpenak geuk egiten ditugu. Orduan, hor ere ba, badago erronka bat software librearekin, ezta? Software libreak bere onura guztien gainean hizkuntzaren ere badago, ezta? Hizkuntza usten dizu, ba, zu nahi dozun hizkuntza erabiltzen, ezta? Eta bueno, hori apuntatzekoa da eta lehen aipatu dudan adimen artifizialean ere, ba, hor ere, ba, irizpidea eta lidergotik klaru badaukagu euskara goraipatu nahi dugula, ba, bueno, ba, hor ere jarri beharko dira irizpide horiek eta euskararen posizionamendua ba, hori, goraipatzen eta lehenesten duten irizpideak ezinbestekoak bezala azpimarratu eta markatu. Orduan, bueno, aukerak badaude, baina hori ere, ba hori, ba, nietako ere oso emakumea bezala, euskararen gaia erea, da zeharkako gai bat, ezin duguna atzean utzi. Osea, bai emakumeak eta bai euskarak zeharka eta bide berdin egin behar dute digitalizazioarekin. Baten eskua eta bestean, osea, dana zeharkakoak dira biak eta bueno, eta irizpidetan sartzen baditugu, ba bueno, ba posible da egitea. Eskerrik asko, Lore. Bueno, izten joan behar gara panel hau, denbora gortu jaku. Nik, bueno, eskerrak emon lehenik eta behin irurui, benetan ni uste oso aberasgarria izan dela, zuen ezagutza eta zuen esperientzia guztiokaz partekatzea. Eta gogoratu, orain etenaldi bat egingo dugula bazkaltzeko, baina gero iruretan gogoratu beste, bueno, zigarren panela egongo dela. Hezkuntza, unibertsitatea eta zientzia ezagutzaren euskal gizartea, beraz, animatu eta parte hartu, ze benetan pena merezi dau. Beraz, mila esker danoi, hor streamingen bidez egon zareten guztioi, benetan mila esker zuen, bueno, zuen parte hartzagatik, bialdutako galderengatik, eta barriro be, eskerrik asko gure izlariei, Isaro, Elisabete eta Lore gurekin izateagatik, eta hurrengora arte, mila esker. The book.